সাাযবাযবায়ে সায়ে Arratxaldeon guztioi, arratxaldeon bestaldean jardunaldiak jarraitzen ari zareten hoi eta panelistei, Mikel, hamankai eta Iñakiri. Bueno, duela hilabete batzuk, zuek iruokin ere, eta seguru aski bestalean daudenen hainbatekin batea, eraldatu ala kolapsatu, klima larrialdiari aurre nola egingo genion enjardun jaritu en ginen, eta hartan ikusi genduen bere biziko garrantzia bazuela eh, klima larrialdiari aurre egitea, eta horretarako transizio ekologikoa ezinbestekoa genekala bai. Eh, makina bat proposamen egin genduen, eta gaurko jardunaldi sortan, gaur eta bihar engaratuko degunetan, berezi dugun herri hori egituratzen ari nari gara. Erronkak asko, baina haiei aurre egiteko ere alternatibak asko ditugu. Eta lehenengo panelean goizean ikusi ahal izan dugu eskala lokalari eutsita eta tokiko erakundetatikan batez ere Covid-19 oso agerian utzi duela en, eremu lokal horretatikan herritarren interesei begira aritu gaitezkeela eta gainera interes hoiei begira ari garela en sistema eraldatzeko eta sistema justuago bat en eraikitzeko helburuarekin. Eta izketagai esan dugu en uraren kudeaketa, en lurraren enkudeaketa, bueno, pues en naturbalia bideaen enkudeaketa bera ezinbesteko en harremana baitugu en gure bizitzak eraikitzeko garaian en azkeneko izan berri dugun bigarren panel honetan gure aurretikan nere bizitzaren zaintza saritu gara. osasuna, en zaintza, zerbitzu publikoak, ongizate sistema ere aipagai izan dugu eta bueno, puesen haiek ere esan digute, ba bizitza justo hoieken egiteko bizitza bera zentroan jarri beharra dakagula. Eta horren guztiaren segidan ariari ari eutsi aria eta eta josten jarraitzeko, ba aldia, momentu honetan ere, hirugarren panel honetan hizketaga izango dugu. En, aipatu dudan bezala erronka nagusietako bat bada hori, batez ere nazioarteak ere hainbat helburu jarriak dizkigulako, bai. Green New Deal en, ekimenetika abiatuta eta Europako batasunak Pariseko itunaren baitan hainbat helburu jarri dizkigu. Horietako bat 2050 barrerako Europako kontinentea klimatikoki neutroa izan behar romendu eta horretarako 2008ko hainbat helburu eh, markatzen dizkegut. Tartean, berotegi efektu gazen izurketa, eguneko berroita mabusta murriztu behar romendugu. Horren inguruan asko dugu hitz egiteko gure herrian, ba Petronor eta bestelako kutsatze eremuak enganean baititugu. Eta hone guztia gainea helburu hauei Eutsibiarrak sakoneko eraldaketa, material eta kulturalak ekarriko diezu netxe etxebizitza politiketan, kontsumo ereduetan bertan, bai? e, nerronka handiak, ziurgabetasunak e, ditu honek, baina aukera handiak ere eskaintzen dizkigu herri bezala alternatiba berri eraldatzeile batzuk eta justuago batzuk ereki alizateko. Horretarako en, lehenengo izlaria aurkeztuko dut, Iñaki Antiboeda azurmendi da bera, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, hidrogeologian naditua, eta en, bere izketaldia ironkortasunaren erronka En, zer iraunarazi nahi dugu, larrialdia abia puntu egokia izango da bai. Trantsizio soziokologikoak en helburu ditu, aipatu bezala, eta norabideak asko behar dira izan horri e, eusteko. Neurri horretan jasangarritasuna, adaptazio lokala, erresistentzia, erresilentzia, hitz eta itogakoaken baditu. Beraz, Iñaki, aurrea zurea daitza. <coughs> Bale, arrazalde hon, eta besteak ere. <coughs> bueno, hainoak ezan bezala, e, bueno, nire orengo diskurso edo hartu ekarpen e, modura, nire ekarpenaren e, bueno, isena jarri behar zitzaioa eta iraunkortasunaren erronka zer iraunarazi nahi dugu. Izan ere, iraunkortasuna aipatzea oso resa da, e, bihurtu da iskeraren komodina, baina nietza beti dago dilema bat ar, atzean, ez da zer da iraunarazi nahi dugu nahi dugun hori da gaur egunean daukaguna mantenitzea, beste batzuentzat eta mugimendu eskarreko mugimendu soziopolitiko batentzat argi dago lehen egin ditzagun hainbat eraldak eta sakon eta gero mantenitu dezagun iraunarazi dezagun hori aldaketa ez gaur dagoena ez da Ainuak aipatu du azaroan hemen bertan izan genuen beste e, jardunaldi bat eraldatuala kolapsatu orduan ere nik ba, bueno, nire ekarpena inuen eta bueno, orain datorren ekarpena haren jarraipena da, beraz gauzaren bat e, nahi dute errepikatu niretzat importantia direlako, baina gero nahi dute puntu berri batzuk eta zartu, eta hau da ni debaterako ekarri nahi dudan ekarpena, ez da. E, bueno, Nik hemen eskuan daukat, zuek e, diapositiban hobeto edo igual etsetik ikusten duzueni naik urrun ikusten dut. Baia bueno, e, lehenengo honetan agertzen dena da niretzat badira lau gauza oso importantea bia modura, ez? Eta esan dezadan, ni hemen so, sozioekologikoa sosioekologikoa daukat hasieran ipinita, zeintzu zabalean hartzen du tranzizio hitza, ernaisorai sartzen ia metabolismoa, metamorfosia, edo zer esan behar dugun, hartu Artu e, modu zabalean. Eta orduan, lau puntu, abia puntu bezala jarri ditu da, lau oietati lehenengoa da, transizio sozioekologikoak, helburu zabalak eta helbide zehatzak behar dituela. Eta ondo txirik ordatuta batzuk eta bestea. Eh? Nago ni autokritika modura askotan eta horre Ta, e, lauki horretan daukazu ez da, e, askotan eta e, aski etzi edo egin ditugula helburuak eta gutxi etzi egin ditugula biharretziko helbideak, ez ta, ni horri nola ba, buelta eman diot eta esan helburu zabala, zabala, baina helbide zehatza behar ditugu ezta. Elbideak hain zuzen ere, nire ustez, gaur gaurkoz, helburuak beste funtzezko direlako, edo inkluso funtzezkoagoak. Bigarren ideia nagusian niretzat, elbidetan erakutzi behar dela transizioaren beharra. Eta hortarako nik uste du, bidaile behar dugula pragmatismo, ez pragmatismo mugatu eta mugatzailea, bezik eta pragmatismo eraldatzailea, ez niretzat oso pragmatismo diferentea dira. Hirugarren elementua, eskala eh, mugimendu soziopolitiko bate kapasidadea gaitasuna euki behar du desberdintzeko espazioa eta denbora eta eskala diferentia direla. Ez da berdin, ez dakin ongo eskualdea eta Euskal Herri osoa, edo Piriniotakoa eta Ebroaldea eta Kantaurialdea, edo ez da berdin epemotzekoa, epelusekoa epe, motzekoa, epe lusekoa, eta hori hori eskalarena nitza funtzeskoa da, eta lugarren elementua eta hainua bezan du, gauza komplezoa dira, ziurgabetazuna handiak, eta nietza askotan batzutan eh, amorro maten dit, ez, ez gaitasun daukagun gauzak, berez konplesua diren gauzak agian larregi simplifikatzeko, ez? Nik uste dut, erresagoa dela simplifikazioa, baina faltsua goede ez, da? Horduan, eh, aparkatu, neu pasatu behar dut, Orduan gauza bat aurrekoan esaten nuena ere, e, iraunkortasuna esaten dugunea lehen planteatutako dilema horretatik aratago, ze ze, ze definizio eman, ez da? Ba bueno, hainba definizio gonde daitezke. Ni aurrekoan ere esaten nuen e, gustokoa izaten dudala eta horts ba, horts daukasue, unibertsitateko ekonomia laria den e, Roberto Bermejo orain dela hainbat urteko urte e, kaleratutako liburu batean ematen zuen definizioa, ez da? Gazteleraz, e, holan dagota Capacidad de un sistema para adaptarse al entorno, la adaptación con tu orinir con tu civil y patukodut, contempla las dimensiones económica y social que son responsables del deterioro ambiental. Eh? Pero incorpora también los aspectos socioeconómicos, empleo, pensiones, sin incidencia directa en el medio ambiente. Se trata de determinar las transformaciones necesarias para que nuestras sociedades puedan mantenerse en el tiempo. Mantenerse bai, baina transformazioak egin eta gero, ez gaur daukaguna. Nire bada beste definizio bat propioa, nire adena eta da taberna o oso laburra, iraunkortasuna da mugak onartzea. Mugak izan badira, batez ere biofizikoak eta muga horiek ez bakarri onartu baizik eta horren aurretik ezagutuin behar ditugula. Ez da. E Horren, transformazioen necesarias eraldaketak esan dezagun, ezta. Ta nago ni, eraldaketak transizioa behar duela, hau da, denbora, komplexutasuna, baina transizioak aldeko baldintza behar ditu. Askotan bezatzen dugu baldintza berez dauzkagula hor, ez baldintzak landuin behar dira. Ez gaude egoera preira ultzaile batean, nire ustez benipen, ez da? Horretik hor jartzen du kontua ez dela nola atara krisitik, bezei da krisitik atara nora sartzeko ez da. Eta ni metodologia aldetik oso guztokoa izan dut beti edo, edo aspalditik benipen e, bersolariena ez da, atzekoz aurrera, beste modu batera esan da e, jarri dezagun etorkizuna gaur hemen, eta abiatu gaitezen Gaurreuneko egoeratik etorkizunean egongo bagina bezala bestela, beti gaude iraganeko inertziak eta mugatuuta ez da. Horregetik e, ordeko zuen epai. Bai? Oie, ez parkatu beste ba. Epai, Jesus Maria. Hori ez, eh, nik uste dut eh, transizio horretan eta baldintzak sortze aldera ibilbide mapa behar dugula eta horretik bersolariek erabiltzen duten hori importanti iruditzen zaite. Ez azkeneko kolpea gurelburua burua, antxe azkeneko puntua da da, baina Hori joan behar da betetzen, ez? Ta batzutan betegarriak eta potoak egiteko beldurrik izan gabe batez ere hor badauzkagu transizioan diren tarteko elmugak. Ezta ordenik uste dut ibilbide mapa, eh, ibilbide pluralean esan da, eh, Ibilbiden mapa behar dugula planifikatua poto egiteko beldurrik gabe eta epe luzea gogoan, baina itorkesuna gaurkora ekarrita, eta nik uste dut hor herri zerri eta batez ere eskualdez, eskualde, hori da beste elementu ba, funtzezkoa niretzat, askotan astu egiten duguna eskualdena, eta nik uste dut galdera hori leku askotan egiten ari dena, ez zelan irudikatzen dugu geure herria, geure eskualdea, geure udalerria, 2000 eta hogeita marrean, 2000 eta berrogeita marrean, harik eta hori egin behar dugu, baina egin behar dugu e, komplexutasuna eta onartuta, eta ez e, simpletasunaren inertzia, seazkenean hori hori sinplekeria da, ez da. E, ni, karo, ni gauzak eta dierazteko alabe arrez eh, nahi hau dut uraren bidez egin, edo kasu honetan ibaien bidez, ez. E, esana daukat, adaukat, eraldakete, transizioa behar dutela, transizioek aldeko baldintza behar dituztela, niretzat ez da nahikoa, derrigorrezkoa izan da ere ez da, nahikoa jakitea norantza nahi dugun joan, edo norantz joan jakitea, e, norabideak ere behar ditugu. Eta horretiko reskerrean daukazuen e, argazki hori ez da, transizioa ez da bide bakarrekoa. Ez da bide are gutxiago jartzen du bigarrenean, are gutxiago e, bide zuzena, keba, keba. Ni, ni irudikatzea irudikatze aldera zelan ikusten dudan transizioa banoa eskuine korretara, ez? Gu e, hidrologian eta e, ibai edo txirikordatuak eta esaten ditugu. Hau da, kristo bat, baina kristo ordenatua, ez da kasualidade horrik ikusten duzuena. Oroen, alde batera joan da, eskerreko joan da, askotan pentsatzen dugu sinplekeriaz, ba, transizioa bide bakarra dela, ez da, hor sartzen dugu, sartzen du ni negatiboan, eh? sartu beti ere eh, kritiko, ba, pentsa molde simplea, eh? nik esaten dut hor eukaliptu politikoa garela batzutan, ez da? Edo, simplea dena faltzua da, dana, faltzua, eta partziala, Eta hor sartzen dut kritika modura askotan, helburu jartzen dugula nagusi, eh? sozialismoa, eta badakigu, eh? askotan esaten da eskerraren arazoa dela, gaur egunean konturatzen garela, gaurko etorkizuna ez dela orain dela hogeita hamar urte pentsatzen genuen ura, ez da eta neurre batean igual da azki etzi egin ditugulako helburuak ez da. Dana ikusten dugu ziuri edo belz. Hori ez kapitala dagoelatzean, hori ez ez daki zer. Ta, mm, e, gauzak nik uste dut ibaiak ere e, sano komplezoa dira. Ez? Orduan beste aldera joan da, txirik ordatze hortara, e, bide asko eta askoterikoa da, ni ustez transizioa, komplezoa, bide diversoa, e, askotan eta haua bete egiten dugu biodiversitateaz, baina gero bide politikoen azke, zu, bide diversitatea ere bada, eh? bide diversitatea transizio soziopolitiko batean, ikuspegi sistemikoa behar dugu, politika osoan ez bakarri ingurumenazari garenean, ziurgabe, taz, e, ziurgabe tazunak edo, gauzak ez dira zuri edo beltz, grisak dira nagusi, ba, gris guztiak ez dira berdina egia da, baina grisak. E, elbidea jarri behar ditugu negusi, nagusiago, epen motzertainan baina ipain, e, hankasartzeak, e, hankasartzeak egin behar dira esperimentaziorako gaude. larrialdiegoerak aldiego esperimentaziorako dira. Eta mugimendu soziopolitiko oso batek, edo e, oso bat, ez badago pres hankasartzeko, esperimentazio horretan, ba, ba, txarto gabiz, ezta? Eta tensioak, nik uste dut, tensioak, gero ta gehiago egon behar direla, la behar ez bakarri gobernuarekin, baizik eta mugimendu sindikalarekin, mugimendu ekologistekin egon behar dira tensioak izan ere mugimendu soziopolitiko batek Euskal Herria bildu kasuanetan eukibi arduelako espazioan eta denboran zer oso komplexu eta txirik ordatua, agian batez datorrena espazioan eta denboran beste mugimendu batzu daukaten eskemarekin, horrekin tensioak eta hor daude, gero jakin behar da bideratzen horreitzi dinonik ikuste, horrek hor beko partean daukazuen hori ibilbide ibilbideen pluralean beti ere mapa behar dugula, baina ibiltzeko moduko bideak izan behar dira. Jendea erakartzeko moduko bideak eta ez gure autokonplatzen horretan geratzeko. Nik uste dut hor pasatu behar garela ari garela, baina hala ere e, azpimarratu nahi dut ez, nolabaiteko eskerreko pentsamolde bakar eta eukalipto politiko horren zurruntasuna e, bai, zurruntasun ideologika, baina zurruntasun auskorra, horti pasatu behar dela malgutasun sendo batera. Eta badak eta filosofia zaia dela, baina nik uste dut, nahiago dut, eta eh, geologo badakigu ere, e, lurrikara lurrikara diren lekuetan, e, eh, nahi badugu eraikin bat erjaustea egin behar duguna, ez da zurruna jarri baizik eta hain zuzen ere malgu utzi. Malgua dena gehiago mantentzen da denboran, alako astinaldia direnean zurruna dena baino. E, eh, aurrekoan ere esaten nuen, eta nietzat importantea da, Eta egia da, nazio batuen erakundea esana dago, baina berri odin honik, grisetan ikusten ditu gauz eta ez dit ardura nazio batuen erakundeak esan dago zerbait, erreferente hartzeak, gero onerako bada, ezta. da. Esaten zuen bera, erakundeak, aspaldiko parte ez, iraunkortasuna bermatzeko eh, planetako leku guztietan, esango nuke Euskal Herriko txoko edo eskualde guztietan bos elementu daudela hor, energia osasuna, uran, ekazaritza eta biodiversitatea eta bost hoien alde egin behar da, bost hoiek alde modu ustartu batean, eta eh? nagoni batzutan osasuna, karo, orain modan paratu zaiguala berrez, energia, nik uste dut hor, nolabai fagot zitatu edo egiten gaituela eh, zerreko eh, energetikoak, baina gero, nik uste dut, ura, nekazaritza badirela beste elementu batzu funtzezkoak, hain egunerokoan lantzen ez ditugunak, ez? Ta elementu bat hor, apropo, sartu dut berri honetan, eta da eskualdeak, ez? Beko partean ikusten duzuen hortan, nik uste dut askotan eh, EH Bildu bezala ere udalerriak eta aupatu edo goraipatu egiten ditugula eta osondo Euskal Herria zerrezanik ez, baina nik uste dut eskualdeak eta neiko astuta dauzkagula inzuzen ere gaurko eh, barne eraketa juridikoan eh, ez dutelako zuzenean olako zer eh, ez, ez, ezaguturik behintzat. Ez eh? nik uste dut badela beste gauza askotan bezala garaia asko gauza asko birpentsatzeko taiotariko bada biharretziko Euskal Herrian, zer nolako pixua eman Euskaldei, Euskal Eskualdei, eh, zen ikuste dut Eskualdeak eta zerra eh, zer daukate, zer positibo handia daukate gurean, bos zutabe horiek, energia osasuna uran ekazaritza eta biodiversitatea integratzeko diskurso politikoan, ez da? Eta ja, amaitzen joateko, hor klima aldaketa dela eta, Hor eh, badira, Ni klima aldaketa baino aldaketa globala, ez da bakarrik klimarena. eh? hor lurraldean ere ari dira aldaketak ematen eta danak ez daude eh, klimarekin lotuta, kausetan, baina ondoriotan dana dator batera, ez da. Hor bi kontzeptu erabiltzen dira askota, eta nik uste dut hor badauka utzune kontzeptual importantea, ez da, mugimendu soziopolitiko bezala. Bata da, arintzea edo mitigation edo mitigazioa esaten dena eta bestea egokitzea edo adaptazioa. Mitigazioa E, nik uste dut pisu gehiago hartu duela soritzarrean adaptazioa baino. Mitigazio azken finean zer da? Ba da, karbonoa. Da, zer egin, e, emisioak eta izurtzeak eta gutzitzeko eta hor sartzen da mugikortasuna, hor sartzen da gure alternatiba edo gure zer energetikoak eta barretabarretabar. Baina e, horregitik apropo hostak itasmatu dudan edo hor jarri dizuet, e, bueno, eskura hartu dudan, lehenengo ez pentsa horre e, zera aparteko zeri dauenik, hor jarri dut gure lurralde bat, hori e, zerean, e, argazkian, eta e, jarri dut propos, gorantza harintzea, Hau da, emisioak eta isurtzeak eta gutxitu, tauta, bestea, beti ere energiaren bidetik, edo energiaren esparruan eh, proposatu behar ditugun alternativen eh, alternatiben bidetik, baina ez dezagun astu, emisioak eta azken finean atmosferaren bidez eta zabaltzen direla, eta hori da eskala eh, Planeta eskalan egin behar dugun zerbait, zerrezan ez eta gu geure partea daukagu, zerrezan ez, baina horre eh, jarri dudan bezala, eh, eskumaldean goian, atmosferak berdindu egiten gaitu. Adaptaziora gatozenean, adaptazioa lurraldean egiten da. Eta adaptazioa ez da berdina, Nafarroako herriberan, bidazoa inguruan, e, enkarterrietan edo lehartibain. bain. E, berez badirelako e, zer biofisiko diferentea. Horren oso lotuta dago adaptazioa lurraldearekin, lurraldean egiten ditugun gauzekin. Beraz, egokitzea nor bere lurrean, edo nor bere lurraldean, eta horregetik jarri dut bean, lurrak bereistu egiten gaitu. Atmosferak berdin du, lurrak bereiztu. Euskal Herri barruan ere. Eta egiten dudan kritika, positiboa, zerrez, positiboa baino, eraikitzailea hobeto, eh? gu harintzeaz eta daukagun horreta alako tematu egiten gara, ez, energian eta, eta zerrezan ikez funtzeskoa da. Ha, baina ez, ez da dingertatu, hainbeste tematu energian, alboan usten ditugula energiaren, e, energiarekin batera funtsezkoa diren beste elementu batzu. Lehen esan dako bozoietati batez ere, osasuna hor dago, biodiversitatea hor dago, baina nik uste dut nekazaritza politikan batez ere elikagai dagokien hortan. Eta uraren politikan neko e, handia dauzkagula planteamintu soziopolitiko batetik. Eh? Eta, e, ja, galdutan nago, ez non nagoen, bai, eta maitzeko ja, e, bai, Hortxe, ez da nik asmatzen ari nahi zen gauza bat, eh? hor literaturan eta ta da hor badaukagu zer edo ser birpentsatu, asko aipatzen da nexus approach hor goian daukazuen hori, ni lokarri ikuspegia, ez, ez da git, itzulpen zuzena, baina lokarri ikuspegia. Eta gero eta gehiago agertzen da literatura zientifikoan eta zain hain zientifikoan, eh? badagoela lotura importante bat, landu beharrekoa adaptazioari begira, eta holan agertzen da, izen goian daba okazuen, inglesez da horretan, eta da, nekazaritza batez ere, elikagaiak, ura eta energia. Ez dira hiru elementu holan bakoitz, ez, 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 integratuta daude, eta integratu egin behar ditugu, bai diagnostikoa egiten dugunean, eta bai gure alternatibak egiten dugunean, Ezta da? Horregaitik hor, ba, bueno, hor hainbat elementu sartu ditut, baina batez ere hor, agerian usteko lokarri ikuspegi hori, ia sinisten dugunala ez horretan. Eta azkeneko hau ja bai da, azkeneka, azkeneko diapoa, lehen esan dut, eh, oner Roberto Bermejoren definizioren arura, arira, parkatu, berazetan zuela kapazia un sistema para adaptarse al entorno. Eta karo, adaptazioa hor dago, ez, bihurtu da, Iraunkortasuna bezala, alako komodina edo sea, e, iskerarena, ez? Itza adaptazio, adaptazioa da. Baina hor bada ere, neko literatura eta neko gogoeta oso interesantea. Egokitu ezin da adaptazio hori ezin dugu onartu nolabait esateko, zer egin behar dugu datorrenari moldatzeko. Adaptazioa ez dugu ajuste modura hartu behar, hau da, moldatze eh, egokitze hori ezin daiteke izan datorrenari moldatzea edo datorrenera moldatzea, ze hor eskuinean eta berridatzi dudan bezala euskera, azken finean sistemak bera sortutako edo zertara egokitzen da. Horren kontu ez da inbeste egokitu moldatu zentzu horretan baizik eta zelan egiten dugun. E, egokitze bat Gauzak aldatzen, gauzak aldatzen, aldaketak behar ditu gure proiektu soziopolitikoaren mami horrek, ez? moldatu baino aldatu. Eta aldatzen dugunean, aldatzen dugun hori, hori denboran, e, dugun, da gero denboran iraunarazi egin behar duguna, ez Horregetik geratzen naiz bean erdian daukazuen irudi horrek, horrekin, e, jarri nahi duzuen eskualdea, baina nik uste dut e, prasi horretan eta estabaidearekin batera gauza asko egin behar direla, zerrezen ez, baina marko kontzeptualaz nik uste dut oraindik asko zerik gehiago e, berpentsatu egin behar dugula, etengabe eta atentzio tensioa sortzen badira, ondo etorriak izan daitezela tensioiek. hoiek. Parkatu luzatu ba naiz. Ez. Etzea luzatu bikain. En denbora badakagu, beraz, en asko Inaki, en denbora berriro aipatzen deten badakagula eta lasai hartu zazue, seguramente itzultzaileek ere eskertuko dutela gainera, beraz ondo ondo haitu dira, baina bueno, esan nahi dizue denbora badakagula. Bueno, azken batean Niñaki klima aldaketa, baino aldaketa globalez, bai, aritu behar dugula en eh, esan berri digu eta bueno, ulertzen dut en eh, merezi dugun herri honetan, en zuzen ere abordajea ikuspegi horretatik egiten en saiatzen ari garela, bai. Horretarako urrengo islaria Amankai Bilalba Ai, barkatuen Mikelen Otero Gabirondo dakagu en filosofia eta historian ikasketak ditu berak eta e, garapen zalekeriaren aurka aritu da, ba ingurumenaren defensanen aritzen delako ere, bai, militantziaz. Suhiltzailea lanbidez eta gaurko egunean Euskal Herria bilduko legebiltzarkidea eta ingurumen idazkaria da bera. E, bere hitzartzea klima erronkari aurre egiteko trantsizio energetikoa erronka kolosalak en Euskal Herrianen izango da bueno, pues en zen enanbarraldiko erronka nagusietakoa hau izaki, ba, klima aldaketan eneragiten duten, izurien iru lautik gora en energia lorretik datorrela kontuan hartuta, eta bestetik, en Euskal Herria, baliabide liabide fosilen erabat menpeko garelaen kontuan hartuta ere, ba, bueno, transizio energetikoa eta ekologikoa azkartu beharra dakago ezin bestian. En horretarako, eredu energetiko ez en jardungo du duen Mikelek eta edapen berriztagarriek. Beraz, zurea da hitza. Aurrea Mikel bale, eskerrik asko Ainoa, eskerrik asko gombitea eta eskerrik asko inakiri baita ere, ze bueno, zizait Markoa behar den lekuan e, jarri duela eta ni zerbait e, Zabala baldin bare zerbait asko zehatza gora e, joango naizela, ezta. Ni esgin nain esaten, ba eraldatuta kolasatu jardunarietan ondorio batzuk atera genituela e, eta bat oso argia dena da gainkarka ekologiko orokortu batean gaudela eta edo asko aldatu eta eraldzan, eraldatzen dugu edo guztia konprometitu gelditzen da, inkluso bizitza bera eta zibilizazioa bera konprometidoak gelditzen direla, ezta? E, esan dezakegu, zibilizazio bat eraiki dugula irankortasuna kontutan hartu gabe, eta orain nolabait ere erpinan janitzeko krisi ekologiko baten baitan murgildua gaudela eta klim, eta erpinoietako afera edo kontu nagusietako bat klima afera dela isurien kontua dela eta klimari buruz hitz egiten dugunean isuri buruz hitz egiten dugunean ba derrigorrez hitz egin behar dugula energiaren kontuaz eta deskolonizazioaren kontuaz eta baliabide fosiletatik ba berriztagarretako transizio horretaz ezta iruditzen zait Euskal Herria bildutik garrantzia berezia eman behar dugula e, gai hori ze azkenean sistema energetiko Batek, gizarte batean, jendarte batean inplikazio sekulakoak dituelako eta honen heraldaketak arlo guztietan inplikazioak dituelako eta uste dut gero mankaik ere hori guruz itzegin goizuela. Eta garantzitsua da baita ere porrote ekologikoa etorriko baldin bada, atzera bueltarik ez duen zerbait izango dela, ezta. Beraz, iruditzen zait, gure herri indar eta herri inteligentzia kolektiboa e, landu, zabaldu eta askatu beharrean gaudela, eta amarka iraungo dituen erronka baten aurrean gaudela, nola baitere abentura batean sartuko garela eraldaketa honetan. Eta da, inak esan du, eta honi buruz hitz egiterakoan, eraldaketaz bai, baina mugei buruz ere asko hitz egin behar dugu, eta beste imat kontu garratzitsuekin uztarketaz hitz egin beharko dugu gusta. Ni gaur labur bada ere, ba nere papera edo panel honetan izango litzateke nolabait ere sistema energetiko berri baterako hainbat elementu, hainbat problema jarri e, e, mai gainean, ze askotan hitz egiten da baliabide fosiletatik e, energia berreztagarretara egiteko bide hori, baina bidean erronka eta mm, esi oso handiak ditugu gainditu behar ditugunak, ezta. Beraz, mm, neurri batean saietuko naiz, ba, lurreratzen e, orokorrean izaten dugun eztabaida hori, ze Euskal Herriko edo Euskal Herriko egoera bereziki kaskarra da kontu honetan, ezta. Hasi nahi nuen Parisko akordioarekin, batzuk ez nahikoa dela esaten dute dagoeneko, baina Parisko akordioak oso laburrean kontu argi bat esaten digu. Eta da, zeo bi isuriak izugarri gora egin dutela azkena markadetan, eta baldin eta nahi baldin badugu bi graduko eh, langa ez gain ditu eta galerak eh, kolosalak edo galerak atzera hueltarik gabekoak ez izatea edo inkluso bat koma graduko eh, igoeran eren baitan mantendu nahi baldin badugu, ba, orain arte egin dugun kontrako bidean egin behar dugula nabarmen. Eta horrek, grafika oso simple bat ematen baldin badu ere, izugarrizko implikazio, implikazio, soziala ditu. Lehenik eta behin, badagoelako korrelazio oso estu bat, CO2 isuriak eta energia kontsumoarekin. Hau da, azken, eunda berrogeita marrurtetan, azkeneko irurogeita urtetan, bai CO2 emisioak eta bai modu estuki eh, erlazionatuan energia kontsumoak goraka egin du. Neurri berdinean, azkunde esponentzial batekin. Eta energia kontsumoa izan dugu gainera baliabide fosiletatik. Koltutan hartzen balin badugu, eh? Eh, e, CO2 atmosferara jokatzen den CO2aren eh 180 ze energia edo baliabide fosilak erretzetik datorrela oso argi dago mitigazioari buruz hitz egin behar baldin badugu baliabide fosilak atzeran utzi beharrez hitz egiten ari garela honek dituen implikazio guztiekin, ezta? Stanfordeko unibertsitateak 140 eta 140 herrialdeentzako proposamen batzuk egin ditu eta hemen hiru hanka edo hiru zotoin jartzen ditu aldaketa hori egiterakoan. Alde batetik eraginkortasuna, aurrezpena, hau da, energia gutxiago kontsu kontsumitu behar dugu etorkizunean. Ze energia berreztagarrekin ezin dugu orde, ordezkatu baliabide fosilekin kontsumitzen dugun guztia. Hor, hori egiten dugun batera, aura, aurrezpenean e, pausoak ematen ditugun batera, energia, e, osea baliabide fosilak erretzeari utzi behar diogu eta zati bat e, e, ordezkatzen hasi behar dugu mm, e, energia berreztagarriak modu masibo batzean implementatzen gure e, jendartean. Momentuz hor utziko dut, gero honi buruz beste zerbait gehiago esan nahi dut. Baina badago hemen beste implikazio oso potentea. Eta da, energia kontsumoa CO2 isuriei lotua baldin badago ere, energia kontsumoa oso estuki lotua dago barne produktu gordeinari, aberastasunari. A, energia kontsumoa asko jeitsi behar baldin badugu, honek implikazioak izango ditugu aberastasunean. Grafikak ikusten baldin baditugu, hau mundu mailakoa da, gorriz ikusi dezakezue bilakaera zeo isuriena, eta urdinez, barne produktu urdinaren bilakaera. Hori, orain artekoa. Orduan, orain zer dagokigu, isuriak gorriko marra, behera zer oraino eramatea edo zero ingurura eramatea, eta beraz, pentsatzen ari gara, orain arteko korrelazio hori izan baldin badugu, orain CO2 isuriak bera baldin badoaz, energia kontsumoa bera baldin badoaz, aberastasunak gora egingo duela. Nik uste etor galdera e, e, honi erantzuten hasi garela eta aberastasunaren inguruko eta azkundearen eta kapitalaren logikaren osteko logika batean sartu beharrean gaudela derrigorrean eta honek eramaten gaituela e, eh, transizio energetikoa eta klimatikoa egiten dugun bitartean aberastasunaren birbaka, birbanaketaren inguruko ekimen potente bat e, eh, ematea eta honek seguruenik ere konfrontazio, eh, konfrontazio bide bat e, eh, eh, oso nabarmena irekiko du, ezta? Europari begiratzen bali madiogu, Europak egin du bere ibilbide horria, pixka bat teorikoa da, ze horrein dikuen eh, martxan, eh, hainbat elementu martxan nola jarriko diren, ez dago bat ere argi, baina esan du 2000 an margarrean, 2008an margarren urtean, beherak adagozun abarmenei izango dela, eta neutraltasun karbonikoa iritsiko dela 2000 berrogeita amargarren urtean. Horrek esan nahi du, orain arte ong, egon diren jeitxierak, askozaz biderkatu beharko direla, eta sektore guztietan afekzioa izango duela. Euskal Herriaren ibilbideari begiratzen bali madiagu, Europaren trena edo Europaren bide horria hartu nahi baldin badugu, orain gure esforzua, hor gorriz, are handiagoa izan beharko da. Zehazken, ogeita urtetako gure datuak oso kaskarrak izan dira. Ego, Euskal Herrian, orditu zuen Arabaizkaia eta Gipuzko alde batetik, eta Nafarroa beste alde batetik, azkeneko ogeita urtetan isuriak euneko lau koma bost jeitxirira. Eta Europak planteatzen duen bide horria lortzeko, datozen, ogeita urteetan, urtero, euneko zazpiko ma bost, e, behar ditugu isuriak. Beraz, sekulako erronka daukagu mai gainean Euskal Herrian. Horrek ze suposatzen du praktikan ikusita zeobia eta baliabide fosilek duten erlazioarekin, ba suposatzen du gaur egun Euskal Herrian baliabide ez berriztagarriak, hau da fosilek eta nuklearrak, euneko, energiaren euneko larogita bosta, e, laro bosta, edo gehiago e, suposatzen baldin badute, ba baliabide fosilek desagertu behar dutela ekuaziotik datozen hogeita marrurtetan. <coughs> Beraz, bide horria Stanfordeko unibertsitateari eh, jarraituz horrek izan bar balimadu gutxi hau kontsumitu fosilak e, eh, jeitsi eta berreztagarriak igo orduan pentsatu behar dugu berreztagarritan zerk eta nola igo behar duen eta kontuta neuki behar da gaur egun bueno ba, modu masioan eh, batipat eh, aize, aize bidezko energia eta eguzki bidezko energia lortu ditzakegula beraz energi berriztagarri guztiak esploratu beharko ditugu, eta zuzeneko erabilpena duten energiak baldin baditugu asko zobeto, eh? biomasa, biogasa, termosolar edo geotermia, hau da, berotarako edo erabiltzen baldin baditugu asko zobeto, galera gutxiago izango ditugu, baina bai estelakoak ere harakatu beharko ditugu, itxasolatuak, mareak eta bar. Baina, ikerketa guztiek esaten duten arabera eta Euskal Herriako ere badaude batzuk, hauen azkunde potentziala oso mugatua da behar ditugun eskalan eta gaur egun soilik fotovoltaikoak eta eolikoak eskaintzen dute ba, eskala hondian hedatzeko edatzeko aukera. Baina horrek beste arazo batzu ditu eta hemen pixka bat gehiago entreten dituko naiz. Ze energia hauek bati bat erabilpen elektrikoa ahalbiltzen dute bati bat. Eta gure sistema energetikoa ez da elektrikoa. Zati batean bai, baina beste zati handi batean ez. Eta horrek izugarrizko eraldaketa, izugarrizko transformazioa ekarri beharko du. Vale? Energia elektrikoari begiratzen baldin badiogu, ze tortizuna elektrikoa izango da e, neure hondi batean, hemen arazo desente agertzen zaizkigu bale? Nik hor jarri dut garraioaren historia, alde batetik, bueno, energia elektrikoa urrutitik urrutira garraietu berbalima dugu, hor portzentei bat galtzen dugu. Beraz, galtzen dugun energia guztia garraioan, eraldaketan, biltegiratzean, eta abar, esan nahi du, gure sistema gaindimensionatu beharko dugula, eta beraz, energia berreztagarrik gehiago instalatu, implementatu beharko ditugula, vale? Eta hemen, E, Euskal Herria azkenean e, estatuko sistema elektrikoari lotua dagoen neurrian oso garrantzitsua da hau ondo ulertzea. Orduzuen marra beltzean kontsumo elektrikoaren marra, hau da egun bat Orduz ordu zordu e, sailkatua. Eta hor ikusten da, nola aurreko hilabetean, egun bat, urtarrilean, haize indar asko zegoen momentu batean, ba, ba kontsumo elektrikoaren, enuko larogearen ingurua, energia berreztagarrien bitartez lortzen zen. Bai, hori gertatzen da, eta badirudi, energia berreztagarri pixka bat gehiago jarrita lortuko dugula. Baina hori ez da egunero, urtarrileko beste egun batean, ikusten dugu, haizerik ez dagoenean, hau da, intermitentziaren arazoaren gatik, hor badagoela utxune izugarrizko bat, erregai errega fosilekin eta nuklearrarekin betetzen duguna. Hori, neguan gerta daiteke, baina udan ere gerta daiteke edozein urtarotan eta gainera udan ez ditugu urtegiak ez ditugu ura turbinatzeko gaitasunarekin. Beraz, hainbat elementu batzen direnean ikusten dugu erregai fosilek e, oraindik eta hemendik eta urte askotara paper bat berbat, beteko dutela naiz eta berantzko norabidean joan. Beraz, kendu nahi bali maditugu ekuaziotik baliabide fosilak, energia berreztagarriak askozaz biderkatu beharko dute bere ekoizpena. Baina ez hori bakarrik, gaur egun utxune horiek e, gazarekin, baliabide fosilekin, ulkerarekin eta bar betetzen dugu. Eta hor, kontutan euki behar dugu gaza edo petrolea eta bar dagoeneko biltegiratua dugun energia bat dela. Beraz, ba adibidez santurtziko e, zeaportura iriste zaigun e, metanero guztiek sartzen diguten gaz e, gas natural guzti hori ekuaziotik kendu nahi baldin baditugu beste biltegiratze sistema batzuetan pentsatu behar dugu eta biltegiratze sistemak oraindik arazo asko dituzte eta hor men ba ima e, berrikuntza eta garapenean gauza asko aurreratu bar ditugu ba hor badaude hainbat proiektu hidrogenoa bero bitartez gatzen bitartez hidrauliko itzulgarria edo bateriak edo hainbat elementu ba jorratu beharko ditugunak teknologikoki baina gaur egun ez daude prest eskala handi batean guri zerbitzu hori emateko eta dauden apurrak sekulako energia galerak dituzte eta izango dituzte, ze energia elektrikoa e, biltegiratua e, izateko aukera e, behar baldin badegu, ba, energia galera ditugu. Elierroko adibidea jarriko dizuet, hidroelikoa. Aizea dagoenean, aizea errotek ematen dute argindarra zuzenean behar den lekura, baina soberakinak baldin badaude, bueno, ba, pumpatzen dugu gora eta gora dagoen urtegi batean biltegiratzen dugu nola baitere, i, urezko bateria bat egiten dugu. Aiz errotak ez daudenean martxan, kontrako norabidean urak turbinatzen dugu eta elektrizidade ematen dugu. Eskema bezala perfektua da, baina sistema honek elortzen den energiaren euneko berrogearen galera du. Beraz, kontutan euki da, elektrifikazio erantz balimagoaz, biltegiratze lanetan, ba, energia portzentai handiak galduko ditugula. Eta ez hori bakarrik, kontutan euki behar da, e, Euskal Herriko kontsumoaren, e, energi, kontsumo energetikoaren euneko, hogeita irua besterik ez dela elektrikoa. Eta gure garraio sistemak kontsumitzen duela energiaren euneko berrogeita irua, ia doblea. Eta garraioan, euneko laroita amaseia, baliabide fosiletatik ekartzen dugula. Eta honek, sekulako implikazioak ditu. Ze azkenean, gu petronorera ekartzen dugu petrolea, mundu zabaletik, baina ekuaziotik hori kendu nahi baldin badegu, ba hemen aldaketa batzuk eukibar ditugu aldaketa batzuk izango dira, mugikortasunean gero amankai sartuko da gehiago, baina modu obbio batean, ba, mugikortasun eredua aldatu beharko dugu, mugikortasun ez motorizatua bultzatu, mugikortasun elektrikoa bultzatu, e, salgaien e, trenizazioa edo, edo, edo treneratzea e, bultzatu beharko dugu, eta bar, eta bar, eta bar, ez da? Autogintzaren egizugarrizko aldaketak datoz, eta bar. Ez hori bakarrik, mugen inguruan hitz egin behar dugu. Guk egiten baditugu, e, ibilgailu elektrikoentzako bateria kontutan eduki berda litio erabiltzen dugula eta hemen jardunaldietan ere esan zen kolonialismo energetikoarekin eskema horrekin jarraitzeko arrisku handia dagoela. Beraz hormuga batzuk ere oso kontutan izan beharko ditugu. Arazo nagusienetarikoa esango nukenik, Ez da horren beste, bueno, mugikortasunaren zati bat elektrifikatu dezakegu, baina mugikortasunaren beste zati handi bat oso zaila da teknologikoki elektrifikatzen. Eta etorkizunean ez da konponbide tekniko argirik ikusten elektrizidaren bitartez. Zer ari nahi zitze egiten? Ba, kamioien flota, itxasoko salgaien garraio astuna, e e abiazioa, e nekazaritzako e behar diren tresneriak, eta bar, eta bar. Eta honek sekulako erronka suposatzen du, oso zaila da imaginatzen, baliabide fosili gabeko mundu bat non hori egiten jarraitu halko dugun. Honek behartuko gaitu, hainbat e, ekoizpen e, berlokalizatzera, e, likadura buru jabetzari buru egitea, eta, eta hainbeste gauza, hainbeste lekuetatik, hainbeste lekuetara ez mugitzea. Baina bai egia da baita ere, nola baita ere autosuficientziarantz, balimagoaz ere, nola baita ere autosuficientzia hori konektatua e, izan beharko lukela, rekejo, zuen, moduan, eta orzati bat utzi beharko dugu beste teknologia batzuentzako. Orain hidrogenoa dago, ez, eh, guztien, guztien ahotan. Hidrogenoak paper bat izango du, Bueno, ikusi berda ze paper izango duen. Eman behar, eman beharko diogu agian paper bat, baino agian ez ematen ari zaiona. Besteak beste, hidrogenoa lortzeko edo hidrogeno berdea lortzeko beharko ditugulako sistema energetiko berriztagarriak edo medapen hori askoz ere handiagoa egitea, ze gero bidean elektrolisiaren bitartez edo erregai e, sintetikoak lortu nahi baldin baditugu, bidean energia izugarri pila galduko dugulako elektrolisiaren bitartez. Egiten baldin badugu erdia gutxi gorabera eta erregai sintetikoak erabiltzen bali baditugu, energiaren galera euneko laro edo gehiagokoa izan daiteke. Beraz, horrek ere gure sistema energetikoa dimensionatzen lagundu behar digu. Badaude beste muga batzuk eta gaur egun energia berriztagarriak deitzen diogu sistema energetiko ez berriztagarria ez den bati. Ze hori da, ipar, e, bueno, batentzioa dituzidan, zidan, ipar itxasoko aize aerosor gailu bat, eta, bueno, ba, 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 kongelatu dena, gutzaren gatik, eta etorri behar duzu, e, zean, ez, helikotik helikotero batekin, balia de fosilekin dabilen helikotero batekin, eta hori instalatzeko altzairua behar duzu, eta, eh, bueno, ez dago bat ere argi, gaurko e, sistema berriztagarriak deitzen direnak guztiz berriztagarriak direnik, ezta? Edo ekonomia zirkularari buruz hitz egiten bali madugu, ba, kontutan euki berda, litioaren berreskurapena gaur egun mundu mailan euneko bata dela, edo aize erroten e, palak, e, ba, gaur egun e, berziklapenik ez dutela eta gorre ere, ba, bueno, aurrerapen izugarriak behar ditugu. Eta agian arazorik, haundienetakoa, eguzki baratzei edo eguzki eguzki energiari fotovoltaikoari mm, e, inguruan hitz egiten bali badugu ba lurraren lurraren erabilpen handia duela eta hori bateragarria egin behar dugu ba beste erabilpen batzuekin eta etorkizunean elikadura burujabetzak zentralitate bat hartu behar badu, energia burujabetzak e, zentralitate bat hartu behar bali madu guzkauza guzti hauek e, oso ondo uztartu behar ditugu eta ja haste naiz azken txanpan edo pixka bat zenbaki batzuk jartzen bale aunque orientatibo kopuruak baldin badira ere, garrantzitsua iruditzen zait. Ego Euskal Herriko datu energetikoak aurreko urtekoak. Energia kontsumo brutoa eunda bos mila gigabati hor du, ez du importa, horren beste zenbakiak. Baina bai idea bat egiteko importatzaidala, dela, konsumo brutotik, konsumo netora, euneko hogeita marreko galera dugula, eh? erabilpenik gabeko energia dela. Horietatik, <coughs> euneko amalaua Eh, azken kontsumoan behintzat berreztagarrien bitartez egiten dugu. Eta honeko laragoita bosta esan dudan bezala, e, eh, ez berreztagarrien bitartez. Honek esan nahi du, berreztagarriak nahiko ba genitu gaur egungo kontsumoarekin, e, eh, e, irurogeita mila gigabati ordu lortu beharko genituzkela energia berreztagarriekin. Kontsumoa txikia izango, txikia izango da, egia da, baina egia da baita ere, bilte giratzean, e, eh, eh, garraioan, eta galera, mugikortasunerako eh, galeretan, ba hori konpentsatu beharko dela eta azkenean 70.000 gigabatio ordu edo inguru beharko ditugula naiz eta kontsumoak eren bat edo jaitsi, vale? Eta sistema energetiko uneko berreztagarri baterako kontsumoaren eren bat inguru jaitsita Euskal Herrian kopuru hori beharko genuke honek zer suposatzen du, vale? Guk gerturatze bat egin dugu, proposamen zirriborro bat da, hau guztion artean osatu beharko genuke, eztabiatu beharko genuke, baina hemen ez da berdina zer jartzen duzun eta non jartzen duzun. Gaur egun, megabatio bat e, fotovoltaiko jartzen badima jartzen duzu estalkietan, ba, e, energia bat e, e, ekartzen dizu, entregatzen dizu, baratzetan egiten badima duzu, e, baratz solarretan gehiago ematen dizu, edo eolikoak oraindik gehiago ematen dizu. Beraz, kuadro bat egin dugu, eta hau handisiago jarri alba da eskertuko nuke, Eta hor, zenbaki asko daude, ez nahiz gehiagin entreten ituko, baina erronkaren tamainaren idea bat egiteko, importantea da esatea hor eskema bat dago, portzentei batzuk, estalki enbitatze fotogoltaikoa, gune antropizatuetan, eguzki baratzetan, eolika lurrean, eolika itxasuan, eta beste hainbat berriz tagarri, kopuru batzuk eman dizkiogu, horeka bat egitearen, eta ateratzen zaigu, eh, karbono neutroa izango den sistema energetiko batek, beharko lukela Euskal Herrian hemendik bi osea, datotzen hogeita marrurtetan, hogeita emezortzi mila megabatiotik gona instalatu. Auto hornidura euneko laro izan da, menpekotasun energetikoa euneko hogeia izan da, eta konsumoaren euneko hogeita marrin jaitxita. Idea bat egiteko, konparatzeko puntu bat egiteko, gaur egun Ego euskal Herrian irumila megabatio berriztagarri instalatua ditugu. Eta beharrak izango lirateke berrogei mila ingurukoak. Beraz, erronka itzela da. Eta hori da transmititu nahi nuena. Inbertsio ekonomikoa, gaur egungo dirutan, kolosala da, berroita zazpi mila milioi eurotik gora izango litzateke, eta bide horri deskarbonizazio eta zeo bi isurien berakada horri mantendu nahi badegu, urtean mila zeiru milioi inguruko diru edo inbertsio mobilizazio bat beharko genuke. Bale? Erritarrak, erakundeak, enpresak, guztiok involukratuak. Kontuta neuki baita ere, oso desberdina irradiazio gehiago edo aize gehiago dagoen lekuan jarri, edo gutxiago dagoen lekuan jarri, baina kontu zibili behar dugu hemen etekina efeizientzia bakarrik ez da kontutan hartu behar, baizik distribuzioa distribuitua izatea, eta bar, baina kontu zibili behar da, ze em, ez da bakarrik errentagarretasun ekonomikoa, e, esan nahi dudana da, mm, zuk bat jarri eta bat lortzen baduzu edo bat jarri hiru lortzen badi badituzu, Bale, enda biziko aukera, eh, hartzen baldima duzu, kototan eukibar duzu, irualdiz material gehiago beharko duzula, irualdiz inbertsio gehiago beharko duzula, ezta? Kontutan euki barko ditugu, eta hori oso garrantzitsua da, eta barne ez da bat daugagu honen inguruan, babes ere markatu behar ditugula, esklusio ere ba, e, markatu behar ditugula, e, gure balia bide, ondare naturala, e, nekazaritza lur e, garrantzitsuak, eta abar babestu behar ditugula, ze ez dugu ez ere egiten energia lortu, baina gero bizitzeko moduko lurralde bat ez baldin badaukagu, eta hausnartu e, behar dugu, esan dako guztiarekin, ea, zer eskala motatako proiektuak eta zenbat eskala bakoitzean e, bultzatu behar ditugun, ezta? Oso ekimen desberdina daude, hiritar komunitate energetiko txikietatik hasi edo e, a, proposatzen ari zaizki duten e, kooperatiba energetiko, bueno, ba, tamaino erdikoak edo megaparke solarrak eta bar, baina kontutan izan da, eta hau iritzia da, kontutan izan da aurrean dugun erronka eta aurrean ditugun volumenak iruditzen zait proiektu mota desberdinak aldi berean bultzatu beharko ditugula. Bueno, hor, ekian nuen azken parke fotovoltaikoa egin dena, baina nahi dut bukatu honekin pixka bat idea egiteko zer suposatzen duen honek terrenoan. Bale? Hau, hau, diago egite malima da, Zumaian alkatetza daukagu eta oso lan polita egiten ari dira, transizio energetikoaren inguruan hausnarketak egiten, eta hemen, azterketa bat egin zuten zein da zumaiako kontsumo energetikoa guztira. Berreundara erogei gigabati ordu urte, zenbaki bat da. Vale? Eta ordu egin zuten azterketa bat, ze potentziala dugu berriz eta bitartez. Erabiltzen baditugu herriko estalki guztiak, etxetakoak, fabriketakoak eta abar, lortu ditzakegu amasei gigabatio. Eolikarekin, miniolikarekin, E, jarri ditzakegu amairua aize errota, 0,1 megabatiokoak, 2,8 gigabati ordu, eta biomasa jasangarriarekin 0,6. Guztira, hogei komazazpi gigabati ordu e, e, urte lortu ditzakegu. Horrek ze suposatzen du kontsumoarekiko, euneko zazpia. Euneko zazpia. Hau da, guzti hori eginda, oraindik zumaiako e, kontsumoaren euneko larogeita amairua lortu beharko genuke. Zumaiak amar mila ditu bilua hondiak milioi bat bintzen le ditu. Beraz, erronka sekulakoa da. Nik hau esan da, labur biltzearen, ba, dekalogo moduko bat, edo kontutan hartu beharreko e, kontu batzuk e, aipatu zamaitu nahi nuke. Eh? Bat da, Euskal Herria Bilduk abanguardia izan behar duela klima borrokan, ezin gara geratu Europar Batasuneko helburuetatik atzerago, bultza egin behar dugu, eraldaketa eta aldaketa honetan, Karbono gabetzeak, hau da, transizio energetikoaz gain, metabolismo sozioekonomiko guztiaren eraldaketa suposatzen du, eta horrein hitz egingo da horretaz, Sistema energetiko eguneko egun bultzatu behar dugu eta alde neurrian auto hor Euskal Herrian eginda. Ze ezin dugu besteen lepotik bizi, einaundi handi batean, nahiz eta malgutasun pixka batekin jokatu beharko dugun. Eh? Baina gure lurraldea ez baldima dugu naiz zerbaitetarako besteena ez genuke nahi izango horretarako guzti hau lurraldea eta bionistasunaren zaintzarekin ustartu behar derrigor eta hor muga jarri behar dira. Eta hemen subirenotasun energetikoa bai garrantzitsua dela, baina baita ere subirenotasun politikoa gaur egun guzti hau abian jartzeko edo martxan jartzeko oso muga estuak ditugulako erabaki eta eskumenetan. Sistema energetiko bat, Errialde zubirano batek markatzen du, eta hori kasu honetan estatuaren menpe gaude, eta beraz nik uste zubirano eta politikoa izateko, zubirano e, energetikoaren aldarria eta hori garatzeko bidea aldarrikapen nagusietakoa dizamarko dukela. Gidaritza publikoarekin egin behar da, hau merkatuak ez du ordenatuko, komplexu egia da ordenatzeko e, merkatuaren bitatez, gidaritza publiko sendoa egin behar da, lurralde planteamentu zintzo bat egin behar da, eta bar, eta bar, eta energiaren demokratizazio bat etorri behar du, hau da herri erronka bat, guztion erronka bat, guztiok eskubide energetiko batzuk ditugu eta bermatu beharko ditugu, baino bete energetiko batzuk ere izan beharko ditugu, mugen aldetik eta bakoitzak beretik eman behar duena kontutan hartuta, eta beraz, demokratizazioa bai, eskubidea bai, bete beharrak ere bai. Argi luzeak eta argi motza jarri behar ditugu, hau da, bertsolaritza inakik izan duena oso ondo, non egon nahi dugu 2008 e, margarren urtean, ze ate irekin nahi ditugu gaur egun hartzen ditugun e, erabakiekin, baina argi motzak ere bai. O sea, eun, urtean, euneko zazpiko ma bi isuri geitsi behar balin baditugu, ez indugu itxaron beste baldintza batzuk egon arte. Gaur egun dauden baldintzatan, gaur egun dago marko juridiko administratiboan lan egin behar dugu, eta gaur du, egun dugun indar korrelazioarekin jokatu behar dugu. Eta honek, kontraesanen kudeak eta batetara, eraman beharko gaitu ez dalako bidea erraza izango, eta eskala desberdinetako eta implikazio mota desberdinetako proiektuak abiatu beharko ditugulako. Hori bai, guzti hau, eh, egungo teknologiaetatik abiatuta, beti ere malgutasun pixka bat utzi, zehor garapen teknologiko beharrezko batzuk ditugu, batzuk aipatu ditut, biltegiratzerakoan, hidrogenoren hain baterronka daude, eta hemen berrikuntza eta garapenaren zako, eta gure industriaren zako ere, oso bide a, a, zabala irekitzen da, nola baiteko, ba klima eta energiari lotutako rekonbertsio industrial bat egiteko inkluso, ezta? Industriaren eraberritze bat etorri beharko luke. Eta beraz, Energi, energi, eredu berri batek, bizi eredu berri batek aberri behar du ezin bestean, baliabide fosileek gizarte eta jendarte eta eredu mota bat ekarri dute, energia barri beste mota bat ekarri beharko dute. Eta hemen post-Covid jartzen dut, ez bakarrik sinatzen, sinatu zen eta e, manifestuan gatik, baizik nik jarri nahi nun, adibide bezala, esateko nola, harrigarria izan den azken urtean, gure gizartea, gure jendartea nola mobilizatu den, larrialdi bat gertu sentitu duenean, gure bizitza era bat aldatuz eta eta bueno, nolabait ere ahalik eta bizitza gehien mantentzeko, ezta? Bueno, ba erronka klimatikoak zientzilari guztiak ari dira esaten, modu diferitu batean, baino COVIDaren mehatxua baino askoz ere handiagoa da. Beraz, post-Covid egoera honek ere, nola ere, eraman gaitzala hartzera e, hartu behar ditugun urgentziazko mm, zea erabaki eta erabaki askotan potoloak guztion artean enorka honi aurre egiteko. Eta nire partez, ba hori, luzatu naiz, barkatu. <laughs> Eskarrek asko, Mikel, eh... Nik uste dut esan behar, esan dituz guztiak esan behar ziala, ze energia zasko itzeiten dugu, eta aipatu ezun bezala erpin askori eneratzen biharra badakar, bai, gaiak berak. Una, urrengo urratxo bat emango dugu, horretan, aldaketa palankak, transizio ekologikoa aktibatzeko horretarako amankai bilalba egiluztakagu gurekin, e, biologia eta ingurumen zientzietan e, lizentziatua, iraunkortasuna, ingurumen hezkuntzan eskarmentuko emakumea eta militante ekofeminista beste asko, gauza askoren artean. Gaur egun, Euskal Herria bilduko zinegotzia gaztezen eta en, ingurumen lantaldeko kide oso aktiboa. aipatuko bueno, dituzun, en, gaien artean, en, planetaren mugen, konsientzia oinarritutako jarritutako garapen eredu en, best justu bat en, jarriko dezuen maiganean eta Europak ezarritako elen helburuak gure herrian nola garatuko ditugun, nola aktibatu behar garen aldaketarako palanka hoiek egikaritzeko, zen sektore eri heldu beharko diegun lehentasunez, ze proposamen ditugun horretarako bai, horren inguruanen harituko zala, denbora badakazu, berazen, zurea daitza. Vale, va, es que ricasco, eh, Ainhoa, Razzaldeón, ahí muchas gracias a todas las personas que estáis ahí al otro lado de la pantalla y a todas las personas que están aquí haciendo posible que esta comunicación telemática sea posible. Bueno, eh, Miquel decía, eh, Iñaki ha hablado eh, ampliando el foco, diciéndonos qué es la sostenibilidad, él la volvía a centrar hablando de un tema en concreto que es el, el, el reto energético que tenemos, el sistema energético al que tendríamos que caminar. Yo la voy a volver a abrir un poco porque me voy a referir de la transición sociocológica que tenemos que hacer en su, en su conjunto no la transición energética es una de las patas y uno de los pilares fundamentales podríamos decir que la energía es una precondición para la transición sociocológica pero los cambios que tenemos que hacer el horizonte socioecológico al que queremos llegar es un horizonte eh, más amplio entonces yo bueno voy a intentar dar algunas pinceladas de por dónde tendríamos que ir hacia el reto de la transición ecológica eso que supone para para Euskal Herria, ¿qué sectores tendríamos que activar y con qué herramientas eh, podríamos, eh, podríamos contar? La crisis climática no es la única crisis que estamos viviendo, ya lo hemos dicho en multitud de ocasiones, estamos viviendo una crisis multidimensional, lo que podríamos decir que es una crisis civilizatoria y tenemos que atender a, esas, a todas esas dimensiones de la crisis. Iñaki ya lo comentaba, ¿no? la necesidad de los límites, pero es que efectivamente vivimos en un planeta finito que tiene unos límites biofísicos a los que tenemos que atender y que tendríamos que respetar. ¿Por qué no el el clima, el cambio climático no son los únicos límites que estamos eh, sobrepasando. Ahí estamos en la zona de incertidumbre, pero tenemos otros límites lim biofísicos a los que, tenemos que, bueno, que a los que tenemos que mirar. Tenemos por una parte eh, los límites que tienen que ver con la biodiversidad y con la integridad de la biosfera. Ahí ya hemos pasado la zona de incertidumbre, estamos eh, más, eh, más allá. Lo que tiene que ver con la, el cambio en, los, en el sistema de las tierras, en los usos del suelo, ahí estamos. En la zona de incertidumbre eh, también estamos a punto de llegar a la zona de incertidumbre en la acidificación de los océanos y también hemos pasado la zona de incertidumbre, lo que tiene que ver con el ciclo del nitrógeno y el fósforo. Por lo tanto, además de los, de, del cambio climático, estos límites tienen que estar presentes en nuestras propuestas. Y no solo esto, eh, Miquel nos hablaba ¿no? de la importancia que está tomando el litio también en el despliegue de las renovables, pero no es el único elemento. Tenemos otros elementos que, que estamos eh, utilizando y que queremos utilizar en nuestro sistema de producción, de consumo eh, de vida, pero también son elementos finitos. La disponibilidad de estos materiales es finita y es algo con lo que tenemos que jugar. Sobre todo pensando que efectivamente que el despliegue de las renovables que tenemos que hacer tiene como marco pues, esta limitación de materiales. Otro de los límites que tenemos que tener en cuenta o otro de los ingredientes que hay que tener en cuenta a la hora de diseñar este horizonte de transición eh, socioecológica, pues es la huella ecológica. La huella ecológica en Euskadi es de 4,32 hectáreas eh, por habitante. Pero si hacemos la cuenta en el sistema planeta, pues tenemos 1,63 hectáreas disponibles. Esto significa que en Euskadi tenemos un déficit ecológico eh, grande y que si todas las personas que viven en el planeta viviríamos con este modelo de producción de consumo de vida, pues tendríamos, necesitaríamos 2,65 eh, planetas. Este modelo lo estamos manteniendo a costa de otros, a costa de otras, lo estamos manteniendo a costa del sur global y estamos manteniéndolo a costa de las siguientes eh, generaciones. Y el componente de justicia social y justicia climática queremos que sea uno de los que, fonde, de los que sean los pilares para esta transición ecológica. La huella ecológica es la expresión del impacto ecológico que tiene nuestro modelo de vida y en, eh, bueno, y en, la en, en esto tenemos que hacer cambios en los ámbitos de producción y en los ámbitos de consumo, que es lo que nos mide este indicador. Sin hacer cambios ahí no es posible reducir eh, la huella ecológica. Ya hemos hablado de las emisiones, nos ha hablado Miquel de ello, así que no me voy a entretener mucho, pero bueno, simplemente decir que necesitamos ver cuáles son los sectores que más peso específico tienen en las emisiones y tenemos que, bueno, que trabajar. Con mayor intensidad en estos sectores. En el caso del País Vasco, estos sectores son el energético, nos lo ha comentado Miquel, es el sector de la industria y es el sector del transporte. En concreto, en esta, bueno, en esta gráfica vemos que el sector de transporte es el que más ha crecido y tenemos que conseguir revertir esta tendencia. Pues con todos estos elementos, poniendo todos estos ingredientes en la coctelera, las emisiones, los límites, la huella ecológica, tenemos que diseñar un sistema socioeconómico dentro de estos límites. Un sistema diferente de, al actual, cuya definición se tiene que hacer entre un, un techo ecológico, teniendo en cuenta todos los elementos que hemos dicho antes, pero también con una base social teniendo en cuenta aquellos eh, elementos que son eh, eh, imprescindibles para una vida digna para las personas en las que no podemos permitirnos deficiencias ni excedencias por el techo ecológico ni deficiencias por ese suelo social es en ese margen en el que creamos un espacio seguro y justo para la humanidad así se define desde la economía del donut y así bueno pues lo podríamos mantener pero además, nos decía, nos hablaba Iñaki de esto, así que no me voy a entretener. El reto es encajar todo esto en nuestro propio territorio, porque no hay fórmulas en abstracto, cada territorio es un sistema vivo y estas propuestas pues, tienen que tener en cuenta las características y la identidad de cada, eh, de cada territorio. Necesitamos eh, soluciones, pero no somos las únicas que, que sabemos eh, de estas condiciones, de este punto de partida. ¿no? el propio sistema, este sistema hegemónico, capitalista, heteropatriarcal, colonial, racista, también estamos, está buscando soluciones. Y lo que cabe preguntarnos es las soluciones que desde este sistema se van a poner encima de la mesa son las nuestras. Las tenemos que acompañar. ¿De qué manera? Esas soluciones cambian las relaciones de desigualdad. Las nuestras sí deberían de cambiarlos. Y ahí tenemos que Trabajar pues, en dos ámbitos. En esto es, es complejo, pero tenemos que hacerlo así: en las posibilidades que se nos ofrecen dentro del propio sistema, sacando lo mejor del mismo, pero también en la transformación de este sistema, trabajando paralelamente eh, eh, ahí. Bueno, y Jackie ya, ya nos hablaba del territorio, ¿no? De qué nos tiene que proveer el territorio. Diciendo que no podemos hacer fórmulas en abstracto, que tenemos que ajustarlas a nuestra propia realidad. Pues ahí tendremos que activar algunos de los sectores. Miquel nos hablaba del decálogo para eh, la transición energética y algunas de las cuestiones pues, son pilares también para la transición eh, socioecológica que queremos eh, promover. Por una parte, eso es respeto a los límites biofísicos que ya hemos hablado, la necesidad de trasladar del centro al capital y poner la vida en el centro, bajo las premisas del ecofeminismo, de la interdependencia, que nos necesitamos los unas a las otras, las otras a los unos, y la, y la ecodependencia, bajo el el pilar de la justicia social, de la perspectiva de género, de la justicia climática, haciendo frente a los desequilibrios del norte y del sur eh, global y con el, con el principio de las responsabilidades compartidas pero eh, diferenciadas. No todas tenemos las mismas responsabilidades ni estamos en el mismo punto de partida. Los privilegios también juegan un papel muy importante en la crisis climática, pero no debería jugar ese papel importante en las soluciones que dibujemos para ella. Todas las personas tendríamos que poder acceder de la misma manera. Tenemos que trabajar con coherencia de políticas, que todas las políticas que articulemos respondan a ese mismo objetivo, vengan del sector que vengan. Las políticas de la esfera ambiental no pueden hacer frente ya solas a este reto ni se pueden considerar políticas secundarias como se han eh, considerado en el pasado. Y por último, pues tenemos que hacer a propuestas ajustadas a lo posible, teniendo en cuenta cuáles son las posibilidades y las limitaciones de la tecnología actual, no creyendo en esto de bueno, la tecnología lo resolverá, no caer en la tecnofantasía, siendo conscientes de que el desacoplamiento del crecimiento económico del Producto Interior Bruto y de las emisiones tiene unas posibilidades limitadas. Para bajar las emisiones hay que decrecer y también teniendo en cuenta el marco administrativo y normativo del momento sin renunciar eh, a cambiarlo. Quiero decir, lo hemos dicho antes también, ¿no? que no partimos de cero, que en este tema ya tenemos un trabajo importante desarrollado. Un trabajo que se está haciendo en nuestros municipios, pero también un trabajo bueno, que hemos tenido dos hitos en los últimos meses: por una parte, de la publicación de esta Guía de la Actividad Municipal Sostenible y esas jornadas internacionales a las que Ainoa ya nos hacía eh, referencia. Bueno, pues con todas estas cuestiones son con las que tenemos que activar estas palancas de cambio para la transición ecológica, activando, por ejemplo, en lo que son los sectores emisores, energía, movilidad y transporte, sector primario, residuos, eh, sector residencial y tejido industrial, pero también eh, protegiendo y fomentando los sumideros de carbono, los océanos, la biodiversidad y, y el suelo. ¿no? Pero no solo hay que trabajar en los eh, sumideros o en los sectores emisores, también tenemos que trabajar eh, activando palancas de cambio con algunas herramientas como puede ser la planificación territorial, los recursos económicos, la contratación pública es una herramienta importante y la fiscalidad eh, también. Este punto no lo voy a desarrollar, a desarrollar luego, pero al menos sí decir eh, dos cosas sobre ello, ¿no? que es necesaria una reforma fiscal en clave de sostenibilidad, bajo el principio de que quien contamina eh, paga. Este ya es un principio bueno, bastante consensuado, pero también poniéndole unos, unos límites a este a este principio, ¿no? porque no vale que solo sean los ricos los que puedan mantener de más, de determinados eh, servicios o comportamientos. O sea, eso tiene que tener un, un límite también, así que hay que hacerlo bajo el principio de, que, de, quien contamina, perdón, de quien contamina paga, pero también bajo el principio de redistribución de la riqueza otra de las herramientas con la que tenemos que, que, crear es, que trabajar es creando marcos eh, normativos favorables tenemos ejemplos buenos de, eh, sobre ello como puede ser la ley de sostenibilidad energética y creando también una cultura eh, para el clima trabajando a través de la educación y la sensibilización y con el, el, con el impulso de las soberanías o de la soberanía que duda cabe, también lo decía Miquel ¿no? que nuestro margen de maniobra y de decisión sería mucho mayor si tuviéramos pues, una propia eh, república, así que a los argumentos tradicionales de defensa de la soberanía se le suma también el argumento climático. y yo creo que hay que hacer hincapié en esto porque de algún modo pues, nos podría servir eh, para atraer a, a este discurso del soberanismo, a este soberanismo pues, a sectores que, que, no, que están sensibilizados con la cuestión ecológica. Entrando ya, bueno, a dar algunas pinceladas de cada uno de, de los sectores. Voy a hablar primero de la movilidad y el transporte. Algunas cuestiones además ya las ha nombrado Mikel en este sentido. Es uno de los que más eh, gases se emite, es el sector que más ha aumentado en emisiones, ha aumentado un 15% desde desde 2005 y es un sector que ocupa más o menos pues algo más del 4% de empleo to, de, del empleo total del país eh, vasco. De ese 4,3%, la mitad se corresponde con el transporte eh, por carretera de mercancía. Son empleos que tenemos que tener en cuenta a la hora de hacer cambios porque es un sector que tiene que, tiene que adelgazar. La movilidad en nuestro territorio eh, tiene dos componentes fundamentales. Por una parte está la hipermovilidad. Es necesario reducir el número de desplazamientos, especialmente aquellos que se realizan en vehículo a motor. Y tam, eh, pero tam, para el desplazamiento tanto en el desplazamiento de personas, pero también en el transporte de, de mercancías. Y es necesario trabajar también con los flujos eh, de movilidad. Tenemos, podríamos decir, tres principales flujos de movilidad, el de conocimiento e información, el de personas y el de mercancías. Eh, tra tradicionalmente ha estado asociado el flujo de conocimiento y de información también al flujo de, de personas, pero el confinamiento, el COVID nos ha enseñado que es posible de alguna manera disociar estos flujos y bueno, es un elemento que tenemos eh, que tener en cuenta. ¿no? En lo que tiene que ver con la movilidad terrestre, en el País Vasco tenemos una densidad de la estructura viaria que es bastante superior a la media europea, de 575 metros por kilómetro cuadrado, 429, es bastante eh, superior. Y también vemos en esta gráfica cuál es la tipología de mercancías que se transportan por carretera. Y lo que nos cabe preguntarnos es, ¿son estas mercancías las que tendríamos que transportar en un horizonte ecológico en esta, propor en esta proporción o también hay que actuar en este sentido? respecto al transporte marítimo. En esta gráfica vemos cuál ha sido eh, la evolución en los, últimos, en los últimos años. Vemos que a partir de la crisis del 2008, bueno, hubo un descenso de las miles de toneladas eh, transportadas por transporte marítimo, pero después cuando ha habido ya una cierta recuperación, en los últimos años estaba en, estaba en auge. De respecto al transporte aéreo, vemos que lo que hemos dicho para el transporte marítimo eh, de alguna manera se repite. Desde el 2008 hay, una, hay un descenso que, que empieza a recuperarse más o menos a partir del, 2000, del 2012. Esta gráfica lo que nos muestra es el número de aeronaves. Hemos tenido más de 61.000 operaciones en el año 2018, los últimos datos que he encontrado, y vemos que son eh, bueno, un número que va en aumento, es decir, el transporte aéreo... O sea, perdón, eh, sí, el transporte aéreo va en aumento. Esto tiene que ser así, en un horizonte ecológico, teniendo en cuenta que es el transporte más eh, contaminante, que es en el que mayor, bueno, en el que más se expresan las desigualdades sociales y que por cierto emplea a muy poca gente en Euskadi, lo hemos visto antes. ¿Por dónde tendríamos que avanzar teniendo en cuenta todos estos elementos? Bueno, pues necesitamos una disminución drástica de la movilidad y, los, y de los desplazamientos y para ello es necesario un cambio en el imaginario. Tenemos que tender a otro tipo de ocio, tenemos que, eh, bueno, que minimizar o disminuir en el turismo, hacer otro tipo de turismo más, aso más asociado al disfrute de nuestros entornos y desterrar esta idea de que es posible irme de fin de semana pues yo que sé, a París porque estaba barato el vuelo. ¿no? Tenemos que dejar de subvencionar vuelos para que nuestros aeropuertos tengan actividad. Tenemos que avanzar en la relocalización de la economía y, una, y tener una producción que nos permita aumentar nuestra capacidad de abastecimiento, disminuyendo las importaciones y las exportaciones también. Esta relocalización y disminución de los desplazamientos tiene que verse favorecida también por la planificación eh, territorial y tenemos que desarrollar la movilidad eléctrica y inteligente, poniendo especial énfasis en la movilidad eh, colectiva. Lo decía antes también, necesitamos repensar las infraestructuras de transporte. Tenemos Cinco aeropuertos en Euskal Herria. Necesitamos esos cinco aeropuertos teniendo en cuenta que es un sector que tiene que bajar drásticamente. Tenemos que seguir inyectando dinero público en ellos. Yo creo que es necesario hacer una reflexión sobre eso y decir que algunos aeropuertos tenemos que cerrar. Obviamente hay que desterrar el TAF de una vez por todas, porque está pensado para unos flujos de movilidad que no son los que tenemos que mantener en un contexto de emergencia climática, y tenemos que caminar hacia la desmotorización de la movilidad. Y para eso, en la escala municipal y comarcal, tenemos que apostar por modelos eh, modales, por órdenes modales que den prioridad a la movilidad activa, a las, a los, a las personas peatonas, eh, a la bicicleta y después al transporte público vemos que más de la mitad de los desplazamientos que se realizan en coches son por motivos laborales es necesario también disminuir esa proporción y minimizarla hemos visto en época de confinamiento que es posible avanzar pues hacia el teletrabajo tenemos que hacer planes de movilidad con las empresas y en el espacio urbano pues bueno tenemos que dejar de apostar tanto por las infraestructuras de carreteras para apostar más por el bueno por, por desarrollar caminos eh, bueno, eh, caminos seguros y por desarrollar eh, infraestructuras para la bicicleta. Esta desmotorización de la que hablaba, bueno, la tenemos que trabajar también desde la perspectiva de la trenificación de la movilidad. En Cataluña han hecho bueno, eh, estudios interesantes sobre eso y la posibilidad que nos daría de reducir mucho las emisiones. Yo creo que es un ejemplo al que tenemos que, que caminar. Tenemos que reducir las importaciones y las exportaciones. Hay que sacar camiones de las carreteras, pero también tenemos que tender a otro tipo de transporte ferroviario que nos sirvan pues, más para los desplazamientos intra- e intercomarcales yendo a otro sector, al sector de los residuos, tiene un peso pequeño en las emisiones pero sin embargo tiene otros componentes ambientales que hacen que también nos surja actuar en él. Si hablamos de residuos a todas las personas nos viene a la cabeza pues eh, Saldívar, ¿no? que dejó en evidencia que es necesario mejorar el sistema de gestión de residuos de Euskadi y aplicar en él un control público directo y riguroso. En Euskadi producimos más o menos 2.700 kilos por persona a año de residuos, lo que está muy por encima de la media europea. Tenemos mucho margen de mejora y además tenemos una urgencia porque estamos por debajo de los requerimientos de la normativa europea. También lo vemos en esa gráfica. No es difícil avanzar en este objetivo. Yo creo que esta idea hay que dejarla ahí. Se trata de diseñar sistemas de recogida ad hoc para cada uno de los núcleos urbanos. Aquí el papel de los municipios y de las diputaciones es importante y hay que decir, bueno, pues que desde Bildu desde Bildu hemos desarrollado experiencias que nos han dado buenas tasas de reciclaje. El objetivo en cuanto a residuos tiene que ser el objetivo de residuos cero y para ello pues tenemos que trabajar en la jerarquización de los residuos, tenemos que trabajar también en el desarrollo de plantas públicas de gestión de residuos industriales y en la recuperación de materiales críticos. Antes hemos hablado de la limitación o la disponibilidad de ciertos materiales, pues tenemos que trabajar en su, en su recuperación y en la, en, en la disminución del consumo de materiales y en la economía circular de la que hablaré también más tarde. Respecto al sector eh, residencial, es un sector responsable más o menos del 5% de las emisiones de gases de efecto invernadero. Bueno, no es un porcentaje alto, pero las actuaciones que hagamos en este sector, pues, van a, son importantes porque van a tener una traducción eh, directa en el confort de las viviendas y en el bienestar de la ciudadanía. ¿Por dónde avanzar en este sector? Pues, haciendo regeneraciones urbanas integrales, reordenando, relocalizando, redesificando, introduciendo cambios en los sistemas de calefacción doméstica, dando ayudas para ello, trabajando en la rehabilitación integral de barrios y de viviendas, en la eficiencia energética de las viviendas y también también en el desarrollo de modelos alternativos de vivienda como pueden ser las viviendas colaborativas o el cohousing que entre otras bondades pues permiten un menor consumo de recursos. Otra de las palancas que tenemos que activar sin duda es en lo que tiene que ver con el modelo productivo y con el tejido industrial. Cuando voy a hablar del tejido industrial voy a poner el foco no solo en la industria sino en el conjunto del modelo productivo, productivo haciendo también para ello una reflexión sobre el empleo. La industria es, el, es la responsable de un 18% de las emisiones, se ascribe a ella más o menos el 21% de los empleos, más o menos una de cada cinco personas eh, empleadas, y es responsable del 24% del PIB meter mano a este sector, viendo ya solo esos tres datos, pues nos demuestra que va a ser complejo por el peso que tienen en el PIB y en el empleo. Pero es necesario por todos los factores ambientales en los que incide. El reto es una reconversión del sector en la que se ponga la producción al servicio del mantenimiento de la vida y eso supondrá una profunda transformación de las, de las actividades adscritas a la industria. Hay que reconvertir la industria, hay que ir hacia una industria verde en la que desaparecerán o adelgazarán algunas actividades, pero se dará paso. O atrás. Como puede ser bueno, pues todo lo asociado al vehículo eléctrico, con los puntos de recarga, las baterías, la videoconstrucción, etcétera. Esas... Eh, esas actividades que van a ir ganando peso en, en nuestro sistema socioecológico. Esta reconversión tiene que favorecer también la simbiosis industrial y debe contar con un fuerte apoyo público, no podemos pensar que esto lo van a hacer solo las empresas, pero también hay que pedirles cuentas a las empresas y para eso pues sería interesante por ejemplo eh, implantar la medición de la huella de carbono o la huella hídrica de estas empresas. Tenemos que conseguir integrar la variable de la sostenibilidad en el modelo productivo y vamos a tener grandes tensiones eh, para ello y son tensiones que tenemos que prever y que tenemos que manejar. Pero hay que empezar a decir que no todas las actividades caben en, en nuestro horizonte e e ecológico, que hay actividades que van a tener que adelgazar. Hablar de modelo productivo nos conecta directamente con el empleo. Y aquí, claro, la pregunta es: si hay sectores que tienen que adelgazar, ¿qué pasa con las personas que trabajan en ellos? Pues ahí tenemos que centrar las miradas. No hay que salvar las empresas. Yo creo que esa idea es importante. No hay que salvar a las empresas. Hay que salvar a las personas. Y para eso nuestros recursos y nuestros esfuerzos tienen que ir orientados a ello, a salvar a las personas. Y por eso, pues, proponemos hacer una reconversión del modelo, en la que haya una redistribución de la jornada laboral, justicia social, que haya garantías de reconversión profesional. Esto es lo que hay que estudiar con detalle para cada caso, según la tipología de personas trabajadoras y de la actividad que estemos hablando. Y bueno, y para, ese, para esos tránsitos, pues es importante una herramienta también eh, de como la RGI que nos asegure unos ingresos. Hay que trabajar contacto porque en, este, en esta cuestión conectamos con uno de los miedos de la ciudadanía, uno de los miedos de la población, que es la pérdida del empleo y hay que hacer ver que en muchos casos no sería una pérdida, que sería una reconversión y reorientarlo por ahí, ¿no? Pero hay que empezar a decirles algunas plantillas que su actividad entra en contradicción con el bien común, que es el de la transición ecológica. Y hay que tener valentía también para llegar a esos discursos, pues que no son políticamente correctos desde el punto de vista laboral. Pero es que además también tenemos una parte positiva de esta transformación, ¿no? Porque si va a haber empleos que desaparezcan, también habrá nuevos nichos de empleo que aparezcan en este en este horizonte. La expansión de las renovables, la eficiencia energética, el I+D asociado a estas actividades, la recuperación y reutilización de materiales, la relocalización traerán empleo. Y pongo, por ejemplo, pues un, un estudio que hemos hecho en Gasteis, una propuesta que sacamos para Gasteis, el Gasteiz eh, Cero Carbón, en la que se analizaba que podría haber una generación de hasta 20.000 empleos en Gasteiz asociados a, a esta descarbonización del municipio. 20.000 empleos para una ciudad como Gasteiz, pues es mucho, ¿no? Y, y... Y además también tengo una oportunidad para promover un modelo productivo que esté en equilibrio con el modelo reproductivo, perdón que me he pasado ya de, de diapositiva, eh, que esté en equilibrio con el, con el modelo reproductivo y que esté al servicio de las personas. Ese equilibrio que muchas veces hablamos del modelo productivo y reproductivo, pues ponerlos en, en conversación. Quiero detenerme también a la hora de pensar el modelo productivo en hacer una mención a la economía circular, porque si bien es cierto que la economía circular tiene que estar presente en la transición ecológica, como va ganando peso en algunos discursos, también creo que hay que decir que tiene limitaciones. En este gráfico vemos el flujo de materiales de Euskadi y vemos que más de un tercio de los materiales son importados, con lo cual pues es difícil trabajar sobre la circularidad eh, en ellos. ¿no? Una cuarta parte de los materiales los exporta los exportamos, con lo cual también es difícil trabajar en la circularidad, pues más allá de responsabilidades ampliadas del productor o algo similar. Otro, otro apartado importante son las emisiones, que son un 15%, que ahí tampoco se cierran flujos. Con lo cual, de todos los materiales con los que trabajamos en, en Euskadi, pues solo podemos hacer circularidad con una parte, bien por las condiciones de localización del material o bien por las limitaciones de la propia tecnología. Es decir, que tenemos que cerrar flujos y que eso tiene que estar presente en el modelo productivo, pero también tenemos que reconocer pues, las eh, dificultades. Además, pues, la circularidad se puede hacer buscando beneficios empresariales, buscando una economía más competitiva o se puede hacer poniendo una economía al servicio de las personas. Ahí es cuando bueno, conectamos con la economía social y solidaria que yo creo que tiene mucho potencial también en la reconversión eh, del modelo. Mañana tenemos un panel en el que precisamente se va a hablar de esto, ¿no? sobre el reto industrial. Yo creo que tenemos que conseguir confluir con este panel y articular propuestas que desde ahí se construyan con las preocupaciones ecológicas que hemos puesto presentes aquí en este, en este mismo panel. ¿no? Yendo a otro sector, al sector eh, primario y a la alimentación, en la mirada al sector primario yo creo que hay que hacerla desde tres, desde tres vertientes. Una, porque es un sector emisor, otra, porque es un sector que, tiene, que sufre las repercusiones directas del cambio climático, es un sector sensible a las consecuencias de los fenómenos extremos, de las sequías y de las eh, bueno, y de la, inundaciones. Y es un sector que además eh, acoge el, el 1,55% de los empleos, pero que gestiona gran parte del territorio, o sea que hay que mirarlo desde esas dos eh, variables. ¿no? Es un sector del cual también depende la política alimentaria que podamos eh, desarrollar y tenemos que trabajarlo desde esa, desde esa perspectiva también, ¿no? desde la perspectiva de la política alimentaria y del derecho a la alimentación, porque nosotras queremos construir el derecho a la alimentación y las propuestas para el sector primario desde esta perspectiva de soberanía alimentaria y de agroecología. Nuestro objetivo tiene que ser la búsqueda de la autosuficiencia alimentaria y para eso tendríamos que diseñar una hoja de ruta en la que veamos cuál es el suelo agrícola disponible y priorizar este uso frente a otros usos, en la que veamos cuáles son, son las hectáreas que tenemos disponibles y hacer un plan de producción, qué alimentación necesita nuestra población. También eh, tenemos que ver de qué manera reforza, reforzamos el sector primario, ponerlo en valor para que pueda atender a toda esta demanda y hacer un trabajo coordinado de oferta y demanda de productoras, eh, consumidoras del campo ciudad. En definitiva, pues desarrollar una política alimentaria sustentada en las posibilidades de producción del territorio. Aquí vemos que estamos produciendo y tendríamos que preguntarnos qué necesitamos producir también, ¿no? Eh, tenemos eh, que crear marcos normativos favorables que protejan los suelos fértiles y, y de alto valor agrario, y tenemos que dar un papel ejemplarizante desde la administración, garantizar el relevo al sector primario, facilitar la conversión ecológico, crear normativa de protección y usos del suelo, normativas de precios de alimentos, trabajarlo desde la perspectiva de género, haciendo i de con innovación social, no solo tecnológica, dando ayudas a la maquinaria agrícola sostenible. Ahí también vamos a tener que hacer una desmotorización de alguna manera o cambio de, un, un cambio de fuentes energéticas, eh, creando bancos de tierras, adecuando la normativa higiénico-sanitaria, explotaciones de pequeña escala, con la promoción de circuitos cortos y viendo que, bueno, que la agroecología tiene mucho potencial para la creación de empleo. Un ejemplo eh, en el que podemos ver el, el papel de la Administración. Tenemos un contrato del Gobierno vasco que es de 90 millones de euros, que es el que tiene que ver con los comedores escolares. Si esto lo uniríamos con una política alimentaria y con una eh, política de soberanía, de soberanía alimentaria y de apoyo al sector primario, tendríamos 90 millones de euros, bueno, no tantos porque una parte se va en otros gastos, pero tendríamos un dinero importante al servicio de esta reconversión agroecológica que hoy por hoy pues, no, no está así. ¿no? Eh, muy poco me queda ¿no? y me queda mucho por decir, o sea que voy a tener que ir muy rápido. Bueno, otro de los sectores sobre los que, sobre los que abordar, el de la biodiversidad y la gestión forestal, porque tiene bueno, un potencial como sumidero de carbono. Eh, ¿Por dónde podemos avanzar en este sentido? Pues creando, eh, haciendo protección de suelos de valor natural, apostando por las figuras de protección, creando eh, eh, una red de figuras que sean funcionales y que actúen como verdaderos corredores. Eh, ecológicos desarrollando figuras... Perdón, desarrollando figuras como eh, la custodia del territorio, favoreciendo con ello, pues, por una parte, las comunidades, el fortalecimiento de comunidades locales y, por otra, la recuperación del bosque autóctono y teniendo en cuenta los servicios ecosistémicos. Tenemos un problema con el eucalipto, también lo ha nombrado Iñaki. En, otro, en otros lugares, lo vemos ahí en la foto, se está arrinconando el eucalipto. Y yo creo que aquí tendríamos que hacer lo mismo. Si vemos eh, qué aumento de especies ha habido, eh, en esa tabla podemos ver que la quema ha aumentado con mucha diferencias el eucalipto y en otros sitios si se está si se está el eucalipto como decía vemos ahí al presidente de Portugal pues, eh, quitando eucaliptos con sus propias manos a mí me gustaría tener esa imagen aunque sea solo de declaración de intenciones de Urcuyu, aunque creo que estamos eh, lejos de verla la gestión del agua como voy muy tarde me la voy a saltar y además ya la ha comentado eh, Iñaki. Y voy a hablar de, la, de otra herramienta que es la planificación territorial, que, que también lo ha comentado eh, de alguna manera. ¿no? Tenemos un porcentaje de suelo artificializado que está por encima de la media europea. Tenemos una costa muy organizada y una gran concentración de población en las tres capitales. Y desde aquí tenemos que actuar. Tenemos que hacer una planificación territorial con criterios de sostenibilidad, con protección de suelos fértiles y de zonas. Eh, naturales frenando la artificialización eh, del suelo y una planificación territorial que favorezca todo lo que hemos dicho antes de actuaciones en los otros eh, sectores y para esto tenemos que revisar todos los instrumentos de planificación que, tener, no, que tenemos y preguntarnos si son los que necesitamos y si sus contenidos son los adecuados y esto también hay que llevarlo a los planes generales de ordenación urbana porque son bueno quienes más definen los usos eh, del suelo. Por otra parte, una herramienta que tiene mucho potencial y que igual no estamos explotando suficiente es la de la contratación eh, pública. La compra pública se sitúa más o menos eh, en el 17% del Producto Interior Bruto. Esto es más de 12.000 millones para Euskadi, que podrían estar al servicio de la transición socioecológica si incluimos en ella cláusulas sociales, éticas, de género, eh, ambientales. Y, y yo creo que con la contratación pública tenemos dos posibles ejes de actuación. El eje público, en el que vamos a hacer una. Administración sostenible y el eje privado en el que obligamos a las empresas a comprometerse con la sostenibilidad. Quiero incidir en esa idea de cuántos millones podríamos poner a este servicio. ¿Cómo avanzar por ahí? Pues haciendo un cumplimiento y desarrollo de la ley de contratos del sector público, que es, en esto sí tenemos un marco legal eh, favorable, explotando todo lo que ahí eh, se puede recoger, tomando conciencia del potencial de la compra pública, capacitando al personal de la administración, pero también capacitando eh, a las empresas que son quienes tendrían que responder a esto. Necesitamos eh, un cambiar el imaginario social. No hay cambio de paradigma sin transformación del imaginario eh, social. Y para esto tenemos que trabajar en educación y sensibilización, en un plan integral de educación ambiental y en la integración de la emergencia climática en el currículo escolar. Vamos a tener aliados naturales para todo lo que hemos dicho, como es el movimiento ecologista, como podría ser eh, la eh, economía social y solidaria, eh, los sindicatos, otros movimientos feministas. Pero además vamos a tener que contar con otros eh, agentes y imprescindibles como son las empresas porque si no esto no lo vamos a, eh, a poder hacer. En conclusión, el reto que tenemos es muy grande pero tenemos voluntad eh, política para ello y tiene que convertirse también en una, en una prioridad que creo que así está siendo. Eskarrik asko. Eta barzatu, Eskarrik asko amankai. Ba, uste dut, en panel honetan, bueno, pose, luzatu egin garela, gaiak ere asko direlako, bai, en neurri horretan, ba, transizio ekologikoari aurre egiteko garaian, inakik berak esan du, bai, klima aldaketaz baino, en, aldaketa globalez, haritu behar garela, eta terminoietan, pues, elementu asko ditugu, aipagai. E, norabideak esan da helburuak bezin garrantzitsuak direla eta terminoietan pragmatismo eraldatzaile ariketa bati. E, naure utzi behar diogula aipatu da. Finean, herri eta eskualdeak temporalitate desberdinetan pentsatu beharko ditugu, epe labur ertain zein luzeari begira, nola irudikatu nahi ditugun pentsatze horretatikan eraldaketarako baldintzak en eraikiz, bai? Eta jakinda gainea konplexua dela oso erronka, konplexuak diren bezala lurralde herri desberdinak, eta anistazun horrek ekarri dakiukela entensioak eta gatazkak kudeatu beharra. Edozen kasutan, aipatu da, ez garela egokitzeaz, moldak, moldatzeaz, ari baizik eta aldatzeaz ari garela. Aldaketa bat ezinbestekoa dugu. Eta horri eutxita, herri inteligentzia kolektibo bat badakagu, eta aldaketa honi aurre egiteko bidean jarri behar dugula. Energiari buruz hitz egiten aritu gara eta baliabide fosilak erretzeari utze beharko oh, diogunen horretan berriztagarrien transituariaren nola eta nondik eusten diogun erabaki beharrean gaudela aipatu da. Berriztagarri guztiak esploratu beharko ditugula termino hauetan, baina en sistema berrien erabilerak badituela aldekotasunak eta kontrakotasunak, etengabe en jakinda errebisatzen aritu beharko ditugula hauek guztiak, bai? Eta en, ditugun energia beharrak ere dimensionatu beharko ditugula en dauden arriskuen artean, ba kolonialismo energetikoa en eroriez gaitezen, adibidez, ba litioaren erabilerarekin. Bestetikan aipatu da honek eh, aldaketa batzuk ekarriko ditugula, baina eh, aukera honak eh, euki badituela herri honek, besteren artean elikadura buru jabetzaz, tokiko garapen komunitarioaz, konsumo ereduen errebizioaz aritu beharko degunez, ba herri honek ariketa batzuk daueneko eginak dituelako eh, aurreko urtetan ere, eta hoietan sakondu eta, eta bizkortu beharko dugu. Baina en, ez eh, ez gara zerotik eh, en ezagutza komunitario horri dagokionian. Finean, aldaketa sakonak eman behar ditugula aipatu dugu, eta en, karbonogabetzeak, metabolismoen, sozioekonomikoaren aldaketak suposatzen duen en, horretatik, ba, berrera ikuntza industrial bati en, abordaje bat eman beharko diogu, eta horrek bestelako aukera asko nirekitzen ditu sugurien dautasun energetikoari eusteko, soberanotasun politikoa ere beharko dugula jakinda. Horre, gidaritza publiko zintzo bat ere eskatuko digula argieukita, eta energia eredu berri batek, bizitza eredu berri bat ere ekarri beharko digula argi nizan da. Azken batean, aldaketa klimatikoaz gainera, trantsizio sozioekologikorako bioan mugen, eta aztarna ekologikoaren en abordaiaren en lanketa egin beharko dugula, produkzio eta konsumo ereduetan aldaketak en, garatu beharko ditugula argi eukita, bai. Azken batean, sistema sozioekonomikoak en planeta honek dituen mugen baitan eraiki beharko dugulako, eta transiziorako oinarriak bizitza jarri beharko duelako zentroan justizia sozial eta klimatikotikan, ekofeminismotikan, koherentzia politikotikan, koherentzia politikoarena. En, en erabaki en politiko zintzoena, etengabe, aipatu dan elementuetako bat bai izan da, bai. Eta, bueno, pues, aldaketarakoen palanken artean, buikortasuna, ondakinen kudeak eta en, bizilekuen en, bueno, berpentsatzea eun, industrialaren, eredu produktiboaren, enpleguaren, uraren, lehenengo sektorearen, kudeaketaren, abordai integral bat egin beharko dugu, eta nola ez, horrek bere baitan ekarri beharko du ere lurralde antolaketa, fiskalitatea, aldaketarako arau eta marko legalenen abordai bat, kontratazio publiko justuei neutsi biharra, ezkuntzari eutsi biharra, en fin, En erronkak asko ditugula, baina azken batean eta aurreko paneletan etengabe aipatu dan bezala bizitza zentroan jarri beharko dugula. Uste dut gainea, en, amanka izu izan zarela, esan duzuna, ez, ez ditugu en, enpresak salbatu behar, baizik eta bizitzak dira salbatu beharrekoak, bai. Bueno, hau nola baiteko laburpen egin bitarte honetan galdera desente aritudia dia sartzen, tarte bat badaka gure indiken horretarako. En, lehenengoa gogoeta bat da, Mikeli zuzentzen diona, Jesus Kanterok, eta horrela dio. Lo siento, Mikel, pero no estoy de acuerdo en que la energía tiene que ser renovable. La energía tiene que ser renovable y alternativa. porque si no, se estaría apoyando la estrategia de las grandes multinacionales, ocupando grandes extensiones de terreno, tanto en placas, en gran eólica, presas, etc. Y obviando además el autoconsumo, cuando las placas solares y las mini eólicas pueden ir en los tejados de las casas. Y si a esto, a esto lo combinamos con unas centrales geotérmicas, este país tendría energía propia y sería la forma mejor más barata y más funcional y acompañadas del vector energético del hidrógeno verde prácticamente tendríamos solucionado este importantísimo problema dime si estás de acuerdo con esta propuesta y ya sabes estoy en espera de lo que vayas a responder. ez dakit... Eh, bai, itzingo bai, komentatzen ari zen, e, staptenikoari nire aurkezpena jartzia legoken, eta e, joan, joan, nahiko nuke, karo, hemen kontua da, zenbakiak aurrean espaini maritugu oso, oso zaila dela honi buruz hitz egitea, ez da? Hau da, zer da posible, bai, badaut, bale, joan gonez pasatzen, e, momentu batian, niretzako oso, oso, oso interesgarria da, Zera, markatu baino, ia, ia, ia dago eta... Bale. hori e, hori horrein erabiliko dut ezta. Bai, osea, a ber, e, ikus dezagun. Egia da, osea, ni ados nago oinarrian dagoen ausnarketa horrekin, ezta? E, e, etorkizuneko sistema energetikoak ez du bakarrik berriztagarri izan behar. Ez da bakarrik berriztagarria izango baliabide fosilak agatu ziren arte izan zen bezala, haintzinean izan beharko du beste eredu batekin egindakoa. E, gaur egun sistema energetikoa, bueno, ba, e, interes monopolistiko, oligopolistiko e, batzuen zerbitzuan egindako sistema bat da, eta hemen nola, nola disputa bat dago, ezta? E, transizio energetikoa egitera abiatzen garenean, badaude hainbat ekimen, askotan herritarrengatik datozenak, e, hartzun bat jasotzen dutela, inkluso Europako e, legedian, ez da? Ze energetikoen erregulazioa adibidez Europak e, abiatzen du. Eta egia da, baita ere, energia e, sistemak eta energiaren jabegoak e, gizarte baten definizioa ekartzen duela. Ni hor, oinarrizko e, ausnarketa horrekin ados nago. Hemen kontua da, beste bat da. Eta nik hor dekalogoa edo egindu danean e, jartzen nuen kontu bat, ezta? Eta da, argi luzen eta argi motzen arteko uztarketa bat egin behar dugula. Eta iruditzen zait gaur egun, gaur egun, ateak irekitzen hasi behar dugula, beste eredu, eta beste jabego energetiko batetarako beste harreman mm, mota bat e, jendartearena ean energiarekiko, beste kontzientzia bat, ez? Ez, ez da kontua, ni bakarrik dirua dut edo ez dut eta hainbat energia erosten dut eta hainbat energia erabiltzen dut, baizik ez, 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 energia gauza konplikatua da, muga batzuk izango ditugu eta danok involukratu behar dugu, hori egia da. Baina baita ere diot, dugun erronka, hau da, ez, e, karbono neutraltasunera iristeko erronka horrek suposatzen du urtean euneko zazpikoma bosteko isurien beherapena, eta horri gaur egun dugun indar harremanarekin, ez korrelazio politikoarekin, eh dugun kapitalaren presioarekin, ezin dugula ez da eh disputa hori egiteko eh indar harremanet batetara ere heltzen. Honek zer esan nahi du? Ezin dugula aspirazio politiko hori euki, horrek esan nahi du ezin dugula eh edo gobernatzen dugun lekuetan edo gobernatzeko aspirazioa dugun lekuetan eta gure programa politikoetan eraldaketa pausoak definitzen joan behar ez, ez du esan nahi, baina esan nahi du baita ere, ez dagoela denborarik beste egoera politiko eta sozial batean egoteko aldaketa hauek abiatzeko. Beraz, aldaketa hauek abiatu beharko dira. Nik defendatzen dudana da, lerro desberdinak martxan jarri beharko ditugula. Bai, egin beharko dugu beste jabego modu batean, hau da, askotan esaten da kolaborazioen inguruan. Ez, hau egin daiteke modu komunitarioan, modu publiko komunitarioan, modu publikoan, modu publiko pribatuan eta modu pribatuan, ez? Bost ola jartzearren. Bostak erabili beharko ditugu. Eta guk aldatzeko grina edo edo parada daukagunean, guk eredu publiko publiko komunitarioen aldeko apustu egin beharko du, baino egin behar dugu bitartean. Hori galderaren edo asnorketaren alde bati erantzuten. Eta bestea, kopuruak estalkietan, etxeko estalkietan, jartzen badi baditugu, eta hori, eta geotermia pixka bat, ez dakize, Ni benetan gonbidatzen dut mundu guztia zenbakiak egitera. Na, nik uste dagoeneko badugula nahiko, nahikoa dokumentazio, serio, Euskal Herrian, ze potentzial berriztagarri dugun e, jakiteko. Eta nik horregatik gaur adibidea jarri dut e, herrietako eskala eta zumaiaren kasua, eta azaldu dut, esan dut, gaur egungo kontsumoa berreunda laro gehi ordukoa da, energia berrizta garrietan inbertsioa eginda, azterketa serio bat eginda, hogei gigabatio ordu lortzen dira, eta horrek suposatzen du kontsumoaren euneko zazpia. Erriko estalki guztiak erabilita. Bai, etxe bizitzenak, bai, industriarenak. Hortazaparte aparte, gehiago egin dezakegu beste ere mu batzuetara joan horretik, bai, gunean tropizatu asko ditugu. Erabilgarri, e, ditugun beste hainbat terreno ditugu. Beste hainbat e, e, ekin e, e, ba, aurrerak penak egin beharko ditugu. Geotermia, aipatzen zuen, geotermia barne. Beste hainbat ere, baina gaur egun nik uste ez dagoela e, enar, erabiltzen dugun energiaren eskalari aurre egiteko ez da urrutitik gerturatzeko ere, eredu bakarrik Em, estalkietan eta geotermiarekin eta bar, eta nik uste ikerketa horiek egina daudela. Eta hemen beste erabaki bat hartu genezake, eta da ez dugu nahi gure e, e, lurraldearekin beste negoziazio mota batean sartu, ba beste eskala bateko proiektuak egiteko, aukera bat izan daiteke, baina oso argi behar dugu, orduan, e, energia kontsumoaren beherapenak izugarriak izango liratekela eta nik uste dut hor benetan beste arazo e, sozial askorekin e, topo egingo genukela. Nik uste dut hemen badagola beste zera bat eta ez dugu idea egiten orain arte gure zibilizazioa eta gure produktiboa eta gure azkunde eredu hori nola E, egin dugun, esaten den bezala, alomo de gigantes, ezta? Alomo de gigantes hori, baliabide fosiliak topatu ditugula eta ustiatzeko modua topatu dugula, eta hauek daukaten bertsalitatea, e, hauek daukaten dentsitatea, hauek dauten e, garraiatzeko errastasuna, eta abar, ez gara kontziente eta volumen energetikoetan hitz egiten dugunean, pixka bat, orokorrean, galtzen gara, eta horregatik zenbakiak oso detailarekin aztartu behar dilera iruditzen zait guk mila huelta eman dizkigu, zeberak dituen kezka berdinak ditugu. Berdinak ditugu. Eta men, negoziazio bat e, egon behar du, gure artean eta gure lurraldearekin. Meskerrik asko Mikel. Beste galdera bat olatzek e, negiten egiten du, eh ulertzen dut guztia egiten dizuela. Eskertuko dizuet eh laburren antzunalizatea zein bat galdera badakago, bai. E, naipatzen du erronka ekologikoa, klima, energia, gure baliabideak, gaitasunak, lurraldea gure helburuak. Erronka honi aurre egiteko gure hori Euskal Herria bada, Euskal Eskala Euskal Herria bada, Euskal Herri bezala pentsatu eta planifikatu beharko da egin beharreko bidea e, ala alda. Eremu administratibo ezberdinez gaindi nola egingo litzateke hori, non, nork. Ba, nahi dezutena Iñaki, zuzeua adibidez, Ez da, gitondo, ulertu dudan galdera, ez da. M hemen eskalaren esaten denean, e, a ber, ni beti pentsatu dut, independentista izan da ere, independentzia ez dela ez dependentzia, bezik eta nahi dugun dependentzia uki. Gaur egunean planetan diren arasoak askot ta askotarikoak, horren aurrean eta gu gauza asko dauzkagu batez ere adaptazio esaten den horri begira propio egiteko, baina hala ere behartuta gaude mundu mailan hainbat erabaki hartzeko. Orduan, ez da, ez da, nik ez du planteatzen eskalarena nolabait esateko gu geurean. E, zan, uste du gauzak asko zere konplexoa bat direla, eta aurreko personak eta induen galderari, zea, e, Mikelek eta emandako erantzunarekin guztiz bat nator, Azken finean, nik uste du temen, itzegin dugun irurok eta asko lagutzi e, momentu batean edo bestean esan dugu, gauzak konplexoak direla, oso konplexoak direla, eta bat e. ni batzutan amurru hartzen dutolan, ez, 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 gehiago jabetzen naizelako, igual neure deformazio profesionala izan daitek ere, uraren kontuan, baina hau komplexua da, eh, komplexua da, eh. Eta orduan batzutan entzuten duzu, ah, bito horren arazoa, hau da, simple. Teos bargatu, ez, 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 komplexutasunean zartzea oso E, zea, behartu egiten zaizku, e, behartu egiten zaitu burua eskema guzti zaldatzen. Orduan, nik uste dut, gauza asko asko egin behar ditugula Euskal Herriko eskala lurralde eskalatik are gehiago eh eskualde eskalatik Baina gauza asko egin behar dira hor, beste gauza asko egin behar dira Euskal Herri eskala goiko horta, beste gauza asko egin behar dira Europa mailan sate baterako Mikeleketa Mikelek eta bere diskursoan eta asko, ah, bueno, batzuta mentzat, erreferente modura jarri du Europako zera. Tabarakigu, Europako apostua eta zea neutraltasuna eta uta bestia kapitalista dela, bestia dela eta dio, baina edo sartze gara hanka sartzeko aukerarekin ere, eh? tensiunamendu hortan irabazle ataratzeko diskursoan eta amaikak amakai esaten zuen hori. Hemen oso erresa zatea, aldatu desagun paradigma. deparkatu, paradigma aldatzeko haike kanbiera el imaginario sozial. Eta indar arremanak eta gaurko egoera ez da preiraultzailea nahi dugun hori egiteko. Horregetik ni len, e, puntu batean eta saiatu naiz esaten, mugimendu soziopolitiko batek, esperimentazio modura hartu behar dituela larrialdiak eta bat baino gehiago dago, hankak sartzeko ere eta batez ere tensionamenduan bizi behar ditugula hainbat gauza. Mugimendu ekologistekin, sindikatuekin, zuk esan duzuna, ez, zea, batzu, sindikatu batzuk eta lanpostua, lanpostua, eta, baina sektore batzuk ahuldu egin behar dira, beste batzuk e, zea sendotzeko edo gizentzeko, baina diskursori hori kontu segiraldugu hemen, ezin dugu egin parlamentuan edo gazteizeko udaletxean, ze gauza bada gu zelan mamitzen dugun barrutik gure transizio zerrori, e, buru aldaketa izan da aldatu behar den lehenengo gauza, eta beste gauza da zer diskurso daukagu. Ze ni, ni, ez dit bat ere balio amar urte barro jo egin dugu, oso ondo, eh? gaude gaude horren dela amar urte egin duen lekuan, edo atzerago, baina ze diskurso garbia egiten du, ni purutasunaz azpertutan nago. E, purutasunaz aspertutan nago, eta batzutan erdia zer egiten nahi zain bazetoa, ez eh, hau tat, a, zuri edo beltz, kapitalista edo ez dakin parkatu, parkatu, parkatu. Nik ez daukat arazo hori, hanka sartzeko horreta, horren baina horretik ni txirikordatuaren idoia, ideia hori ez da, hemen komplexua da, norabide argia da, argia da, baina hor bueltak eta talkak eta hau, ze azken finan kontua zein da, kontua da, Amar urte barru, hogei urte barru, gaurko egoerarekin konparatuta, ehatxe bildutek esatea. Asko aldatu dira gauzak, nahizta orduan ere izango gara kapitalistak estatu, estatu, Zan edo, egoera. Hmm. Baina ez bitu, baina gaurrera datuetan, hau, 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 hau eta hau, eta gu indartsuago. Ta zen batean da indartsuago, kapasitate gehiago gauzei buelta emateko. Ni gehiago interesatzen zait animatzen hau, bide horre eta ez etengabeko estabaida antzu batean, purutasunean eta ni zuri beltzeta, zuri eta beltza ez da ez estimutza. gris grisetan ari gara. Eta asko gustatu zai planteamendua energetikoa Mikele egin duena. Eta, eta guk diskursoa da ber. Osea, hemen egin behar du, diskurso sinezgarri bat. Eta sinezgarria ez da urrezko diskurso bat. E, eh, da, baina, karo, gu jakin behar du ere, eh, noraino, noraino ari garen eh, ze espurutasun eta dauzkagun. Baina, baina hori ere, horren eh, jakitun, ustia, nire bitez dut, sabortegi baten erdian bizi gara. Euskal Herria zaborti baten erdian, bueno, are hau, Euskal Herria eta asistitzen, aldo horretatik. estatu bezala. Zaborti baten erdian gaude, eta batzu bat daudela, e, ondoko egualdeko edo iparraldeko mendi lepo batetik ikusten dio, ba, zu hor geratu. Baina ni zabortegi batean erdian nago eta emetik ataratzeko zaborra zapaldu egin behar da. E, eta pintxa ipini behar duzu, helburua zein da, ataratzea hortik eta gero klausuratzea hori, baina ataratzea. Horren, nitzat horretiko enpulezatazuna, eta tensioak, eta karo keongo dira. Gau dira, baina hemen ari gara eskala, denbora eskala desberdinetan. Eta kompromisoa desberdina dira. Ez da gauza bera egotea gaztetxe baten, ez baten, edo zu e, gaztetxeko udaletzean, edo zu egotea parlamentuan, eta atara behar dira gauzakan. Ez hainbeste aritmetika parlamentaria, ezartea, oa eta gizartean esatea, konio, ba, Mikele Dinona, eda Maika Dinona, baina, horrasten da imaginario aldatzen. Ez purutasunaren burbuia horren barruan, ez? Eta erantzun dudan, baina esan beharra neukan. Bai, oso ondo inaki, e, nesti zuete nirekiko itza, ze galdera gehiago badaude, eta guztiok itzeiteko, bueno, en, Iban Asenjok gogo eta luze bat egiten du, Iban elaraziko diet ez detu hainen amen irakurriko eta galderara sartuko naiz, bai. Mikel, zuri egiten dizu galdera, ipatzen du, en, en bota desu, motzen eta luzen metafora ontzat ematen duela, eta udaletara en, etorrita, sote zaigu falta, gure udaletatik en, eskaintza integral bat eskaintzea eta ez soilik arlo jakin baten inguruko lidergoa hartzea, ondakinak izan, energia izan, mugikortasuna izan. Alegia, ez ote genuken Euskal Herria bildu dutik, kudeatzen dituen herri guztietatik, klima larrialdiari begira, oinarri minimo bat eskaintzeko adostasuna eraiki behar. Ean noizko gure udaletatik nereikiko dugun eskaintza integralau ez galdera xamurra egin. Mikel, aldezunean zunean erantzuten dezu. Bai, bueno, ezkerrik asko e, Iban eta, eta adoz nago badakite ezagutzen dut Iban eta pertsona arduratua da eta zentzuzkoa da ga, gai hauetan. E, nik uste dut, e, bueno, ba, gure e, errigintza... E, eraldatzailea dela eta pixka bat e, azpimarra hor jarri dugula orain arte egindakoarekin eta aurrerantzean egin behar denarekin, ezta. Bide horretan iraunkortasunaren kontua, nik uste dut saiatu garela modu zabal batean transmititzen, ezta. Horren adierazle esango nuke dela, Budal e, jarduera iraunkorraren gidaliburua atera genuenian, genuen ez bakarrik, eh, esperientzia positiboak e, arakatu bilatu aztertu eta sailkatu genituelako, baizik nola ere, guzti horrekin bilatzen genuena zen, e, zera borobil bat edo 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 bat egitea, male? Egia da, Errelato eren teori egiterakoan, iraunkortasunaren inguruan, orain bat atal desberdin ikutu genitun, amankaik nolabait ere zailkatuta azaldu ditunak, ba, e, irigintza, mugikortasuna, e, industriarekin egindako lana, energia, berrestagarria, kondakinak, helikadura, eta bar, eta bar. Egia da, azkenian errelatu guzti hori osatzeko, ba, kasu askotan, ba, esperientzia desberdinetan, ba, nonbaiten zerbaiteagatik, ba, hildo batean, ba, gehiago aurreratu dute eta dena biltzen duzunean, esatezu, bueno, hemen da, badago nola baiteko konpendio bat. Karo, zein izango ditzateke helburua, hor ikusten den konpendio hori, edo osotara ikusten den errelato guzti hori, hori udalerri bakoitzak aurrera eramatea. Eta hainbat kasuetan ikuste dut eramaten ari dela, edo eramaten ari dela. Horain ez nahi zaziko herri izenak esaten, ze badakigu honek, ba, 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 konparak eta txar bat, txarretan nazteko zea bidea ematen duela. Nik uste dut, hainbaldekoetan ari garela benetan, osea eseri eta, eta gai hauek modu integral batean e, e, aztertzen. Agian bilatu beharko genuke eta duda hori eukigen genuen udal jarduera iraunkorraren gidali egin genuenean eta izan zen, jartzen ditugu e, legealdiko edo agintaldiko helburu zehatz batzuk udaletxe guztiek bete ditzaten, nola baiteko ba, e, elburuen dekalogoa agintaldi honetarako Eta gero azkenean, ez genuen zehaztu ekimenetan, eta arrazoi baten gatik izan zen. Gu kudeatzen ditugu, egun pertsonako, egun biztan leko udalerriak, eta berrogei mila pertsonako biz, e, zea, udalerriak. Eta orduan, zukagian bat ikatzen bali, bali diozu, elburu bat, erraza izan daiteke, eta bestean kontrakoa, segun eta bere egoera partikulararen arabera, ez da? Ez da, berdina izango, ba, asparren araraban egin daitekena, energia berreztagarrietan, ba, dituen aukerengatik eta aurretik egindako ibilbidearekin edo beste leku batean ez, dutez, ez dute ez dut esango izen bat, baina badaude lekua ba, lekoa, ba dituztenak. Beraz, claro, klimari begira, nolabait ere dekalogo edo helburu batzuk jartzen baldi maizkiegu, ba hori kontu zibili berda tasatzerakoan horregatik ez dago eginda, baina bai gidaliburua espiritu horrekin eginda dagoela. Hartu ezazue emaiozu biztada bat konpendi hori ikusi eta osnarketa zentzu honetan egin ez da. Eta de hecho, badirain badira inbatu dalerri, etorri direnak e, feedback horrekin. Hau da, gidali hurua ikusi dugu, interesa daukagu, jarraitu dezagun lanean, edo jarraigara lanean gure, gure kontura eta hori ere eskertzekoa da ez. Comparto lo que ha dicho Miguel y también comparto esta preocupación de Iván de que tenemos que ofrecer una, una perspectiva, un esquema integral. Pero es verdad que en los, o sea, los municipios no son islas aisladas. Este, los municipios están integrados en las comarcas, están integrados eh, en los riales, están eh, integrados bueno en administraciones más amplias y ahí también tenemos unas capacidades eh, limitadas, ¿no? que a veces quisiéramos poder hacer cosas desde nuestros propios municipios que no están ni facilitadas ni acompañadas por otras administraciones. Que hay bueno pues hay que reconocer que también hay una, una dificultad a, a añadida. Es pues el ejemplo de la gestión gestión forestal, por ejemplo. Uh -huh. Bai. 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 E, gainera, eta gainera, e, Europako funtsen afera, ez da atera, nik nahi nuen atera, baina bueno, denentzako ez da denbora izan, baina oso kuriosa izan mm. da, zentzu honetan, nola, Europako funtsen inguruan, Euskal Herria Bilduren baitan, lanketa bat egiten aritu ginen, e, E, egin genuen eskaera bat udalgintzaren e, bitartez eta esan genuen aizue guk proposa, osea, programa batzuk proposatu nahi ditugu Europako funtsetarako eta programa horiek elikatu nahi ditugu proiektuekin. Bidali ez zaizkigu zue, zuek abian dituzuen proiektuak edo kajoietan dituzuen proiektuak edo aztertzen ari izaten proiektuak eta horrekin elkapen bate hingo dugu. Hiru egunetan lareun proiektu genituen. Osea, horrek esan nahi du ba, udalerrietatik badago la interesagaiarekin, badaudela gauzak pentsatuak, eta karusko eskotan finantziazio faltaren, e, e faltaren ez, ez direla ateratzen, eta, bueno, ba, bilatu beharko ditugu moduak, eta Europako funtsak zentzu horretan ere, beste baliabide edo mekanismo bat izango lirateke, ez honetan. Hori da, eta horri erantziko nioke gainea udalak aspalditik dabiltzala eraldaketarako proiektu oieken garatzen eta funtzenen bitartez finanziazio hori en, bilatze horretan, aipatu dezun bezala, pues, bueno, gida en, lerro batzu markatuak daudela eta hoien lanketan ari garela, aipatzen dut, porque udalak en, agente eraldatzaile bezala, honetan ere badabiltza aspaldi, pues, bueno, ezagutza komunitario hori, ne horri horretan badegun, ez eta abiltzen biada da pues, handitu beharko dugun, bai. Azkeneko galdera batzen badago, sartzen ari dia en gehiago, no, bi galderaen egingo ditugu, saiatuko gara alik eta laburren egiten, bai. En, unaik elgoi barretik, en amankairi galdetzen dio, en zubietako en errauskailua, zaldibar, frakina, en eukaliptoa mendietan, petronor, rabia durandiko trena, baditugu. Eta jaurlaritzak gasa en bilatzeko pasabideak ere ezarri Nazioarteak dioaren kontrakoa ez alda egiten ari jaurlaritza? <laughs> eh, bueno, pues... Eh... yo creo que unai nos ha nombrado a todos nuestros fantasmas, ¿no? y decía yo decía que eh, iñaki también lo decía, no todas las tensiones y toda, eh, que vamos a tener en esta transición ecológica y todas bueno y, to, y toda la complejidad es verdad que todos son los elementos que se han nombrado o son una realidad en nuestro territorio petronor eh, bueno fracking todavía no no pero sí que son eh, unas unas amenazas es ver, eh, y sí que desde bueno, desde el gobierno vasco por ejemplo yo ahora que estoy como buscando eh, documentación datos tenemos un montón de datos tenemos un montón de diagnósticos pero luego los, las, las actitudes y las, eh, y las actuaciones que tenemos son completamente diferentes efectivamente veo que ahí hay bueno, pues un, un gran abismo. Vale, oso ondo eta pues, en, azken batean presentatu dian proiektuak ere Europako funtsetan, pues bueno, en, garatzen ari da norabide horretan eta justo, es klimalarrialdian areagotzen dituzten proiektuak dira gehienak tira bai, kontra esan hoiek. En azkeneko galdera bat badago hemen, gero gogoeta bat irakurriko izuet, en inakik dio que la sociedad capital actual funciona con un índice que es el PIB. No sería el momento de poner en escala un índice que estableciera un índice de un estado ecológico de derecho? Irekian egiten duen galdera bat da, nahi dezutenak, nahi duenak erantzun dezala. Bueno, eh, bai, egia da, o sea, Horre lehen argi utzi du Mikelek eta zernolako hartu emanak edo kausa efektu dauen hor e, emisioak eta barre produktu gordina, tabarre, tabarrez, eta, barre, eta barre, da, egia da ere beti E, gizarte honetan eta barne produktu gordina aipatzen dela hor erreferente bezala ta badirudi barne produktu gordina atzera egiten badu edo negatiboa bada edo ta bueno esan edut ez badua gora behera badator ordan badirudi ba ez, eta nik uste jendea asko sentitzen duela hori, bere horretan, eta nik uste du hor, eser berririk agian asmatu bari munduan badirela bestelako indize batzuk, eh, erabilidaitezkenak, ez da. Hor bada, nietzate apuntatu du lehen, eta badu zer hemen neukan apuntatuta, justo Mikelen diskursoa entzun data e, barne produktu gordina non baiten, E, aberastasuna neurtzen du. Euren modura, baina aberastasuna neurtu. Karo, aberastasuna ere, e, imaginario aldaketa horretan, aberastasun kontzeptua rikeza, dut, e, e, kendu, kent, kentzen hasi beharko genugela, ez da, e, rikeza, rikeza. Karo, ni bada hitz bat ni beintzat erabiltzen ditudan testuetan eta gogoko ditudan e, e, zea, pentsamelde, pentsamolde edo liburu edo dokumentoietan eta agertzen dena eta da prosperitatea prosperitatea. E, Nietzat prosperitatea, ni nahi hagu, gustora sentitzen naiz, herri bat prosperoa dena, arazoa daukat euskerarekin, edo euskaltza indiarekin, ez Ze basoaz behiratzera, zer den prosperitat, prosperitat, du oparotasuna, eta jo, ez, ez, da, ez da oparotasuna. Ni nahi dudana da, oparat, oparotasuna baino prosperitatea. Eh, geratzen naiz motz, ez? Ez, prosperidadea. Eta badira oso dokumentu e, Bretaña hundian eta oso lan polita egin dituzte eta baten batek esan bai baina hor kapitalismoa dago sartuta bueno baina erabilgarri badaukat berdin da gero neure modura erabiliko du neure herria neure eskalan eta da prosperidadea eta horri lotuta badira indize batzu eta agian momentua da e, e, legebiltzarrean planteamendu bat egiteko eta esateko bueno barren produktu urdina hor dago Tia, baina guazen hori kendu bari nitsa tarasuaz da hori kentzea baizik eta alternatiba batzu sortzea. Eta jendea bentsat, imaginari hortan, ez da, hombre, zer da, gixarte batean edo jendarte batean neurtu behar dena eh, hainba gauza kontutan hartuta. Osasuna, eskuntza, ez gizer ingurumena horrek ez du balio. Baina, bueno, ez goa zorik munduan dago. Bale, geratu da dira hor. orain kontua helburua ez da iberdorola pikutara bialtzea, da beste eskala batean bestelako gauzak ikasten ibiltzea eta gauzatzea konplezutasun, nela ipatutako horren barruan, ez? Eh? Horren, ni bat nator, ba, badela momentua behiratzeko zer dagoen hor, ikasteko gu baino, esperientzia gehiago, eh? sabortegiti kilometro gehiago, kanporantza, zerrezanik ez, eginduten oien gandik ikasi eta esan zu, hor badago zain bat parametro, hain bat parametro zen edo, hain bat indize, eta eh? igual hazi behar da batzuk hor, gure, gure filosofia ematen eta ez, bar, barne hartzen dutenak, hainbat eta hainbat elementu de BPG definizioz hartu egin ez ditzakenak, ez da? Bai, laburri la anitema zu, ez edemoraz kanpo gaude, Eh, bueno, solo decir que yo antes sí nombraba la, nece, eh, la necesidad de otros eh, indicadores. Y de hecho, otros indicadores ya tenemos. si Yo he hablado de la huella ecológica. La huella ecológica es un indicador sencillo, que la, la ciudadanía lo puede comprender eh, fácil y que nos da una buena medida. Desde Naciones Unidas se están desarrollando otros indicadores, el, el índice de desarrollo humano. O sea, los indicadores eh, están, son los que nos darían medida de si estamos avanzando hacia otro horizonte o no. El problema es el cambio de imaginario que decíamos antes. para a darles a esos indicadores la importancia que hoy se le da al PIB también. ¿no? Bueno, A ber, e, garo, barren produktu gondina etzaigu, etzaigu gustatzen, ez da, hainbat gabezi ditu. Eta amankik esan du indizea de desarrollo humano, nik, nik adibidez, e, ikertu dituten indikadoren artean, ipr edo gehiago gustatzen zait, indize de progreso real, zergatik, ba, esternalidade negatiboak, esternalidade ingurumeneko, esternalidade negatiboak kontutan hartzen dituelako. Eta orduan esaten du, ah, bale, zure ekoizpena eta salmentaren kopurua hau da, baina kontuz, hemen kalte ekologiko bat dago, eta honek zure ekonomiaren kontra egiten du. Baina, karo, hemen e, e, dekalajea edo, edo denboraren eskala oso garrantzitsua da. Zer, karo, zu kalte ekologikoa azkenean pairatuko duzu e, konsekuentzia ekonomiko negatibo bezala, urte batzuetara. Hau, hau da, ondorien aroren sartzen ari gara, eta guztiek esaten dute horrela jarraitzen baldin badugu, ba, gero, hemendik amarr urtetara, urtean ez dakizen ba mila milioiko galerak izango ditugu. Bale? Baina, karo, urtetik urtera, kontu zili da, zezuk barne produktu gorreina, agian, ez dezu jarri behar toten moduan eta zure sistema e, sozioproduktibo guztia e, barne produktu azkundeari begira ez dezu jarri behar, baino ez begira jartzeagatik edo beste indikadore bat hartzeagatik barne produktu gordinarekin neurtzen dan hori ez da desagertzen no desaparece el elefante de la, de la sala. Hau da, barne produktu gordina 2008 garren urtean jitsi da uneko sortziko masei, vale? Eta energiaren kontsumoa, energia elektrikoaren kontsumoa, ze pixka bat datu definitiboak ez daude, baina pixka bat pista horrek ematen digu, jitsi da uneko sortziko masazpi. O sea, doa paralelo, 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 oso, oso korrelazio estua dago. Karo, guk esaten dugu ez, azten gara barne produktu gordinaz, bale, indikadore bezala, beste batzuk gehiago interesatzen baina barne produktu gordina 108.7 gehitzi baldin bada horrek esan nahi du enpleguan kalte bat egongo dela eta eh e, fiskalidadean edo, edo, edo dirusarreretan e, kalte bat egongo dela eta bar eta bar hau da azkunde ekonomikoari lotuta dagoen sistema e, soziopolitiko ekonomiko baten baitan gauden e, neurrian kontutan eukibar dugu, barne produktu gordinaren jeitxierak beste elementu guztietan izugarrizko afekzioa duela. Eta ados nago, beste indikadore batzuk lehen etxi behar ditugu, eta ez, kampo, osea, esternalidade, ingurumen esternalidadeak ere kontutan hartu behar ditugu. Baina horrek beste realitate hori ez du baztertuko, eh? ez du, du desagarraraziko. Mikel, eskarrik asko, bueno, emeterio Juan Ignacio Leinenak en... Bueno, gogo eta baten luzatu digu, desazkundearen inguruan, eta en, bueno, pues en, zale, en oligopolioen gainetikan, ba, kooperatiba komersializadoren en aldeko autua egin dezagun, bai? Ba, eskarrik askoen emeterio, bueno, honekin bukatzeko edo kasutan, gaurkoan gaurkoa izan ditugu en, sistema produktiboa, en reproduktiboa ere, aurreko zeetan, en, zaintza eremuak en, industria en ereduak ezin bestean errebisatu biharrak, en enplegu eta lana izketaga izan ditugu, eta horren segida izango dugu bihar goizeko amarretan nasiko dan laugarren panela, bai, enpresa eta industriaren erronkak hogeita bat garrenen mendean. Beraz, en proposamen aluzatzen dizuegu, biharre bihar ere konektatzeko, gaurkoan segurundikan gora lagun konektatu uzarete, biharkoan ere mu ekonomiko sozialari e, jarraibipena emango diogu eta aipatutako laugarren panel horrez gainera hezkuntza, hizkuntza, kultura ikarkuntzaren inguruan ere arituko gara en eztabaidatzen eta batez ere en aldaketarako proposamenak mai gainean jartzen. Beraz, eskarrik asko, e, en hemen maikide izant zaituzte danei, eskarrik asko bestaldean egontzaretenei eta bihar goizeko 10 berriro ere hemen izango gara. Mila esker.